Egunon. Bueno, hasiko gera. Bai, bagaude. Bueno, gaur azaroak 10. Ezoizko udalbatzarra dugu, apoaren behin-behineko onarpena emango dugun udalbatzarra. Ikusten, bueno, Ibon Rodríguez jauna ez dago, eta bestela hasiko gara, ez da etorriko. Vale? Esatea bakarrikan, bueno, EH Bilduk enmendakina sartu duela, apoaren bueno, enmendakin osoa, no? Apoaren ezezkoa esaten, eta beraz hori kontutan izan da, bestetan bezala enmendakinak daudenean, bestetan bezala egingo ditugu txandak. Ados? Beraz, proposamena egingo du Ozio Andereak, eta gero txandak izango dira lehendabizi EH Bildu, gero Elkarrekin Podemos, gero Partido Sozialista, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta gero, beste aldian egin dugun bezala, bigarren txanda irekiko dugu, berriro Ozio Andereak irekiko du bigarren txanda, turno berdinak mantenduz. Ados? Gogoratzeko, izango dugu lehenengo txandan 15 minutu, gehienera jota, mesedez zintzotasuna eskatzen dut denborarekin, nik uste dut denbora majo dagoela gauzak ongi azaltzeko, eta bigarren txandan izango dira 7 minutu. Besterik gabe hasiera emango diogu, bai, idazkari jauna, zerbait? Bai, irakurriko dut, bai. 129. puntua izango litzateke, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspena behin betiko onartzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Bat, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspena behin betiko onartzea, Iritek hirigintza teknikariak SLP eta Estudios de Renovación y Desarrollo Urbano SL enpresak osatutako aldi baterako enpresen elkarteak idatzitako dokumentuarekin bat etorriz eta bertan sartzea lurralde eta edo sektore eskumenak dituzten administrazioek egindako txostenen ondoriozko aldaketak eta ingurumen adierazpen estrategikoaren zehaztapenak proposamena honi erantzitako dokumentuan zehazten diren moduan. Eta kontuan hartzea aurreko plangintza gauzatzeko egintzek eragindako zuzenketak. Idazketa taldeari eskatzea aurreko atalean adieraziteko aldaketak, erabakiak eta zuzenketak biltzen dituen dokumentua idazteko. Alkatetzari agintzea aurreko bigarren ataleko testua idatzi ondoren, ondoko jarduera hauek agindu ditzan. Behin betiko onarpen erabaki hau eta eraginduen espedientea Bizkaiko Foru Aldundiari bidaltzea, aurreko apartatuaren arabera idatzitako dokumentuarekin batera, behar bezala izapidetuta hirigintza plangintzaren administrazio erregistroan gordeiluetzeko, lurzoru eta hirigintzari buruzko ekainaren 30/2006 legearen 89.3 artikuluan eta lurraldearen andolamendurako planak eta hirigintza antolatzeko tresnak onartzeko prozedura arautzen dituen martxoaren 24ko 46/2008 dekretuaren 9.4 artikuluan adierazitakoa betez. Aurrekoak Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde andolamendurako batzordera bialtzea, batzorde horrek artziba ditzan, Euskal Autonomiko Erkidegoko lurralde andolamendurako batzordean irailaren 9ko 157/2008 dekretuaren 4.5 artikuluan zehaztutakoarekin bat etorriz. Behin betiko onespen erabaki hau, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren hirigintza arauak eta ingurumen ebaluazioari buruzko abenduaren 9/2013 legearen 26. artikularen aipatzen diren agiria, Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2/7/1995 legearen 70. artikuluan adierazitako baldintzetan, lurralde antolamenduko planak eta hirigintza antolamenduko tresnak onartzeko prozedurak arautzen dituen martxoaren 24ko 46
2008 dekretuaren 7. eta 29. artikuluak lurzorari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30-ko 2006 legearen 19,5 artikulua eta ingurumen ebaluazioari buruzko abenduaren 9ko 21.013 legearen 26 artikulua. Era berean, Getxoko udalaren egoitza elektronikoan argitaratuko da eta bertan txertatuko dira berrikuspunaren ondoriozko Getxo hiri antolamenduko plan orokorra osatzen duten dokumentu guztiak. Dokumentu horiek udalaren web orriaren bidez eskuratu ahal izango dira. Bizkaian zabalkunderik handiena duen egunkarian edo egunkarietan onespen akordioa txertatzea. Lurzoruari eta hirigintza legeak haulan eskatzen duela. Eta baita, hirigintza antolamenduko trenak onartzeko prozedurak arautzen dituen martxoaren 24ko 46/2020 dekretuaren 9.4 artikulua. Akordio honen bigarren paragrafaren arabera idatzitako agiriaren ale bat, behar bezala bideratua, udalerri mugikak idei bialtzea bai eta lurralde sektore eskumenak dituzten administrazio ere. Udalerrian, ondasunen titular diren administrazioa behin betiko onarpena emateko erabakia jakinaraztea, herri administrazioaren ondareri buruzko legearen 189.1 artikularekin bat etorriz. Akordio hau, udalarroi heleraztea, erabaki hau betearazteko beharrezkoak diren guztiak. Berariz jasota ustea, Eusko Jaurlaritzako industria transizio energetiko eta jasangarritasun sailaren mendeko ingurumen sailburu ordetzaren, ingurumenaren kalitatearen eta ekonomia zirkularraren zuzendarian ebazpena, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspenaren ingurumen adierazpen estrategikoa formulatzen duena Euskal Herri agintaritzan aldizkarien argitaratu zela. Bost, ohartaraztea erabaki honen aurka administrazio bidean behin betikoa baita, administrazioekiko auzio errekurtsoa aurkeztu ahal izango dela Euskal Autonomi Erkidegoko auzitegi nagusiko administrazioarekiko auzietako salan, 2 hilabeteko epean argitaratu eta horrengo egunetik hasita. Hala ere, egokiritziz beste edozein aurkaratze bidea erabil daiteke. Gero zerrendatzen da, erazkinean nun agertzen diren dokumentuan txertatu behar diren prozedura guztiak eta dokumentu guztiak. Akordeo aurrera ateratzeko 13 aldeko boto behar ditu. Ederto, Ocio Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea, egunon guztioi. Gaur, udalbatza honek Getxorentzat une berezia da. Hiri antolamendurako plan orokorraren behin betiko onarpena. Ez da izapide soil bat, hausnarketa, plangintza eta lan partekatuko prozesu luze baten amaiera baizik. Hamarkada bat baino gehiago iraunduen lana da hau. Eta belaunaldi ezberdineko ordezkari politiko, udaleko teknikari eta herritarren artean egindakoa. Hoy, este pleno celebra un momento especialmente significativo para Getxo. Gaur udalbatza honek Getxorentzat une berezia ospatzen du. Hiri antolamendurako plan orokorraren behin betiko onarpena. Ez da izapide soil bat, baizik eta hausnarketa plangintza eta lan partekatuko prozesu luze baten amaiera. Hamarkada bat baino gehiago iraunduen lana da, eta belaunaldi ezberdinetako ordezkari politiko, udaleko teknikari eta herritarren artean egindakoa da. Plan honen ibilbidea 22an egindako hasierako onarpena baino askoz lehenago hasi zen. Hala, 2011an gutxi gora bera, abian jarri zen prozesu parte hartzaile bat, aitzindaria izan zena lantaldeen bidez. Eta lantalde horietan, herritarrek, teknikariek eta udal teknikariek ekin zioten etorkizuneko Getxo irudikatzeari. Hala, elkarrizketa espazio horietatik sortu ziren dokumentua zuzentzen duten printzipioak eta irizpideak, udalerri orekatua, jasangarria eta pertsonen ongizatean arreta jartzen duena. Urteetan zehar, hirigintza legeriak aurreikusitako fase desberdinak egikaritu dira. Aurretiazko azterlanak, parte hartze publikoa, txosten sektorialak eta ingurumen ebaluazio estrategikoa. Horrek guztiak eskatu ditu zorroztasun teknikoa, erakunde koordinazioa eta jarraitutasun itzela, bai udal zerbitzuen aldetik, bai idazketa taldearen aldetik. Eta 2022an hasiera batean onartu zen eta hori inflexio puntu erabakigarria izan zen. Orduan, pilatutako lan guztia hiri eredu bihurtu zen, atzean utzi genuen diagnostiko etapa definizio fasean sartzeko.
hiri eredua finkatuz, lurraldea babestuko duena, auzoak indartuko dituena, mugikortasun jasangarria sustatzen duena eta gure natura eta kultura ondarea zaintzen dituena. Eta urrats horrek oinarri irmoa eman zion planari eta horrekin Getxok aurrera begiratzen du irmoa eta koherentea den eta argia den ibilbide horri batekin. Hala, 2024an behin-behinean onetsi zen eta oso mugarri garrantzitsua izan zen. Horrela, ikusi zen prozesua heldua dela eta alegazioak txertatu ziren. Baita beste administrazio batzuen oharrak eta txosten sektorialak ere. Orduan, ikusi zen planak irmotasun teknikoa, koherentzia juridikoa eta erakunde babesa zituela. Eta gaur, behin betiko onetziko dugu. Eta horrela, luzea baina beharrezkoa izan den bideari amaiera emango diogu. Horrela, Getxok hirigintza esparru berria du, segurua, eguneratua eta egokitua orain eta etorkizuneko erronkei. Planarekin batera, aurretiazko aldeko txosten guztiak daude, bai, Euskadiko lurralde antolatzeko batzordearena eta horrez gain Eusko Jaurlaritzaren ingurumen estrategia adierazpena du eta horrek erakusten du kalitatea eta osotasuna ziurtatzen direla eta plan orokorra hau ez da soilik dokumentu tekniko bat, baizik eta Getxorentzat etorkizun ikuspegi bat. Tresna honek aukera emango digu orekaz planifikatzeko etxebizitza, mugikortasuna, ekipamenduak eta ingurumen jasangarritasuna eta horrez gain bermatuko du gure udalerria oraindik ere izango dela leku bizigarria, hurbila eta bizi kalitatea duena. Horrez gain, dokumentu hau erakunde lankidetzaren adibide da. Plana egiteko prozesuan parte hartu dute zerbitzu teknikoek eta udal zerbitzu juridikoek ere, idazketa taldeak, administrazio sektorialek eta talde politikoek, noski. Izan ere, une desberdinetan taldeek lagundu dute hori aberazten, eta hori da bere baliorik handiena. Hala, norabide komuna izan dugu, naiz eta alde politikoak ditugun, eta ikuspegia partekatu dugu Getxoren inguruan. Udalerri arduratsua eta konprometitua delako bere etorkizunarekin. Behin betiko onespen honekin, plangintza etapa amaituko dugu eta egikaritze berriari emango diogu bide. Eta horrela, plana tresna bat izango da proiektua sustatzen jarraitzeko herritarren eguneroko bizitza hobetzeko beti ere hiri berroneratzetik eta ingurumenaren babeseraino. Gaur, harro egon gaitezke lan kolektiboa egin dugulako. Jarraitutasunarekin, profesionaltasunarekin eta konpromisoarekin. Plan orokor honek espediente baten itxiera baino gehiago erakusten du. Erakusten du Getxok konpromisoa duela garapen ordenatuarekin, jasangarriarekin eta gizatiarrarekin. Mila esker. Eskerrik asko, beraz, emendakinak daude zenez, Bildosola jauna, zebria txanda. 15 minutu. Bai, eskerrik asko. Bueno, egunon, Getxoko Bilduk osoko zuzenketa aurkezten dio Getxoko udal gobernuak proposatu den hirigintza antolamenduko plan orokorrari. Ez gaude hemen oposizioarek eta automatiko baten ondorioz, hemen gaude plan honek dakarren norabideekin ez gaudelako bat, eta gainera prozesu osoa frogatu duelako gure kritikak ez direla kapritxo hutzak, baizik eta diagnostiko zuzen eta oinarritu bat. Hasieratik argi izaten genuen, edo argi izan genuen. Apo honek ez du herri eredu berririk ekartzen, ez ditu etxebizitza politika eraginkorrak, ez ditu proposatzen, ez du ingurumenarekiko konpromiso ausart eta errealik erakusten, eta ez ditu ausart bizi berritzen eta batez ere ez du herritarrak erdigunean jartzen. Eta gaur, betiko onarpenaren fase honetan berriro diogu. Funtsean ez da ezer aldatu, eta horretik ezarritako eredu bera ekarri da berriro ere. Bueno, bai. Alegazioak erantzun ziren, alea dio jaso dugun dokumentuak, baina askotan inolako borondaterik gabe, epeak agortuz, herritarrek itxaroten utziz eta sarritan hizkera tekniko aseptiko batez. Alegazio bat erantzutea, gure ustez, alegazio bat erantzutea, ez da kopiari pegar un párrafo de manual eta kitxo, ez da hori. Alegazio erantzutea da herritarrek esaten dutena ulertzea, bereziki herritar horrek bere auzoan, etxean edo komunitatean eragin zuzena ikusten duenean. Baina herritarrek ez baude erdigunean ondoria hori da, tramite bat bete eta kitxo. Eta gero, diskurtsoa, entzun behar izan dugun diskurtsoa, que si todo correcto, todo conforme, todo ajustado, por y para la ciudadanía, hori ez da egia. Ez da egia, ez da teknikoki, ez da politikoki eta badakizue. Batetik, behar zen zuzenketa sakonik ez da egin, eta bestetik, herritarren konfiantza ez da berreskuratu. Eta hirugarrenik, ez zaio ausardia zeldu gaur egun Getxok dituen erronka handienei, jasangarritasunari, etxebizitzari,
auzoen arteko desorekei, zahartze demografikoari, gazteen exodari, eta merkataritza eta bizitza sozialaren ahultze grabe horri. Honek, ez du herri ikuspegi ausar bat eta berritzaile bat ekartzen. Ez du Getxo bertan bizitzeko hiri eredu eta kohesionatu bat egiten. Hau, plan zahar baten bertsio eguneratua da. Makillajez estalia, baina funtzean, hormigoiaren logika zaharra eta merkatuaren menpekotasun ideologikoa mantentzen jarraitzen dituena. Eta horregatik, beste behin, baina oraingoan erantzunkizun politikoa are handiagoa denean, osoko zuzenketa aurkezten dugu. Eta uste dugu herri honek merezi duela serio eta arduraz pentsatutako plan bat, eta ez inertziaz eta presa hutsez ekarritako plan bat. Jarraituko dut. Bueno, orain gure osoko zuzenketan adierazi dudan bezala, EH Bildutik ez dugu bat egiten APO honekin. Ez dugu bat egiten bertan dakartzan hildo nagusiekin. Ez da APOaren eraketan jarraitu den prozedurarekin ere. Denok dakigun bezala, APO batek herri bat irudikatzen du. APOak irudikatzen du herritarren arteko elkar bizitza, mugirkotasun eredua, harremanak nola bideratu behar diren, elkartzintza eredua, genero politikak. Udalerri baten ipar orratza dugu APOa. Horregatik, urteetan eta urteetan udalbaitza honetan EH Bilduk APOren berrikuspena eskatu du. Getxok APO berria behar du, hori izan da gure leloa. Gaur egungo arazoi irtenbidea emateko, gaur egungo jendarteen erronkei erantzuteko APO berria behar genuela behin eta berriro errepikatzen genuen. Legeak aspaldi exigitzen zuen APOren berrikuspena eta horrela hasi zen prozesua, arin eta pazientziarik gabe. Aukera egon zen beste modura egiteko, baina bide okerra hartu zuen berriro ere. Eta gaur onartzea dakar zuen APOa errezeta zaharrenetan oinarrituta dago. Aurreko APOaren jarraipen hutsa da. Helmuga katastrofiko bera ditu norabide. Eta horiek sortutako, helmuga edo ondorio sortutakoak gaur eguneko egoera ekarri gaituzte. Eta gaurko eguneko egoera argia da. Gazteen exodoa herritik, eurentzako etxebizitza eskuratzea ezinezkoa delako, ez dago eskaintza publiko nahikorik, ez da etxebizitza politika integralik, naturalguneen defizit nabarmena daukagu herrian, mugikortasun jasangarritik urrun jarraitzen dugu, eta gero eta auzo gehiago daude lo egitera bideratuak, bizitzarik gabekoak, merkataritza da edo oso bizitzara bideratuak ez daudenak. Herri ondararen galera nabarmena izan da, hori zeharo ezaguna da, baina gaur eta aurreko onarpenetan bezala galdera batzuk egin behar dizkiogu APO honi. APO berri honek edo APO jarraipen honek Getxoko herritarren behar izanei erantzungo die. Ingurumen krisiaren aurrean, daukagun ingurumen krisiaren aurrean espazio natural eta bizien alde egingo du. Gazteen exodoa gelditzeko neurririk ekarriko du edo baldakar horrelako neurririk. Mugikortasun jasangarrien aldeko neurriak ere baldakartza. Gure kultura ondarea eta paisai arkitektonikoa zainduko alditu, guk argi daukagu erantzun guzti horiek ez dela. Ez du horrelakorik ekartzen eta ez du horrelakorik ez da ezer konponduko. Eta etxebizitzaz hasita, azken urteetan gobernuak onartu du gazteen exodo nabarmena egon dela. Eta hemen, edo egoera honi helduta, ulertezina egiten zaigu horrelako arazo bat onartu eta arazo hori elikatzen duen politikak sustatzea. Ulertezina ez dugu oraindik ezer konprenitzen, baina benetan hori gertatzen ari da. Eta hor gaude, gure udalerriaren beharrezkoa denaren kontrako guztia elikatzen duen APO bat onartzear. Eta datuak ekarrita, asko ez, zetasunetan ez hartuta, 2000 eta 2012 urtean artean, zuen politika espantzioen oinarrituta, eraiki ziren etxebizitzen 180% etxebizitza libreak izan ziren. Hau da, APO baten ustezko indarraldian, APO baten bizitza osoan, eraikitzen duzuen etxebizitzak libreak dira, eta hori da zuen politika. Eta gainera, ez duzue lotxarik esateko, aurkeztutako plan honekin, eredu berdina daraman planarekin, konponduko duzuela etxebizitzaren arazoa, hori bai, marka hori. Zuen eskuartze eredua etxebizitza libre gehiago eraikitzea da, eta gainera, erdigunean, ez da ezer berririk. Berriro aplikatzen ari zarete, egoera kritiko eta kezkagarri honetara eraman gaituena. Etxebizitza librearen sustapena, erdigunetan. Eta bai, ezin dugu bukatu, hori esan beharra dago, planak etxebizitza babestuak jasotzen dituela. Paperean bai, jasotzen ditu, baina gainera legeak ematen duen gutxienekoan. Baina noiz eta non egingo dira babes ofizialeko etxebizitzak? Noiz? Batek daki.
10 urte barru, inoiz ez dakigu noiz gertatuko den, non, badakigu. Erdigunetik oso urrun, erdigunetik aldenduta. Gainera plan honekin, eraikuntza masiboa sustatzen jarraitzen duzue. Aurreko apoan egin zenuten bezala. Eta esango diguzue aurreko apoa beste lege batzuek bultzatuta egin zela, eta horrelako lo ez egiteko historiak, baina hemen gauzak zuhur esan behar dira eta realitatea azaldu behar zaio herriari. Eta legeek margenak ezarte dituzte. Eta margen horietan gobernuak erabakitzen dute alde batean edo bestaldean jartzea. Eta zuek, 2001 urtean egin zenuten bezala, erabaki berdina hartu duzue. Legeak ematen dituen goiko margenetan oinarritutako politika eta plana abiarazi. Eta errezeta zahar hauei aurre egiteko, EH Bildutik irtenbidea proposatu ditugu azken urteetan. Irtenbide asko eta guztiak atzera botak izan dira. Alokairurako referentzia indize publikoa, alokairurako bitartekaritza udal zerbitzua, etxe bizitza hutsa mobilizatzeko plana, gazteentzako etxe bizitza kolaboratiboak, alokairuaren neurri fiskalak, etxe bizitza konpontzeko diru laguntzak alokairura bideratzeko, etxe bizitza hutsei ibi gainkarga ezarri, eta horiek guztiak bideratzeko etxe bizitza udal erakundea sortzea berriro ere aurrekontuetan aurkeztuko duguna. Eta proposatutako eraikuntza masibo horrek eragin zuzena dauka gure herrian, eskasak diren eremu berdeetan eta naturalgunetan. Eta horien aldeko apustua egin beharrean, herritarren eskura egon daitezen, espazio natura eta bizin alde egin beharrean, hoiek zementura kondenatzen dituzue. Dendarien ingurua, Dirizgoikoa, Peña Santa Marina, Tosu, Muru eta hainbat eremu. Eta era horretan, naturgune eskasen aldeko apusturik ez da egiten, esan bezala. Bimenagari dagokienez, adibidez, aipatzen duzue Berangoko udalarekin bateragarritasun plan bat egingo duzuela. Aspaldi ekarri genuen udalbaltza honetara Bimenaga berreskuratzeko proposamena. Bai Berangoko eta Getxoko herritarrek goza dezaten, baina zuek argi zenukaten zer egin. Berangoko udala nahi duenaren berdina, hau da, ahalik eta eremu gehien lortu eraikitzeko. EH Bildutik ezinbestekotzat jotzen dugu gure eremu naturalak berreskuratzeko, herriarentzat, herriak goza dezan. Eta horrez gain, ezin dugu ulertu mugikortasun jasangarriaren alde omen dagoen udal gobernu batek lo egiteko auzoak sustatzen jarraitzea. Iturribarri dugu horren eredu aipagarria, eta aipatu egiten da mugikortasuna, baina egia esan ez duzue horren aldeko neurri konkretu bakar bat ere proposatzen. Ez da inondik inora plan honen ardatza mugikortasun jasangarria. Bestela, hemen, ekintza zehatzak proposatuko zenituztekete, eta hori ez da gertatzen. Bueno, ekintza zehatzak bezala, bai ikusi ditzakegu parkin batzu, hala nola hor Ugartena, herri erdigunean, parkin berri bat dator. Hori da ekintza zehatza, eta hori da mugikortasun jasangarria zuentzat. Eta berriro esaten dugu ez dugula lo egiteko herri bat nahi. Gure ustez, apoak herriguneak eta auzoak hobetu behar ditu. Ez bakarrik promozio urbanistikoa sustatu. Horregatik, bere garaian, eta apo honen onarpenaren hasieraren prozesuan, metoda lurperatzeko urratsak emateko proposamena eskatu genizuen. Eta hau egin zitekeen, baina borondate falta hemen ere. Baina apo honetan, aipatzearen, non daude Areta eta Romoko auzoak. Non daude inguru horretako herritarren bizikalitatea hobetzeko proposamenak. Jakin badakigu bertan, ez dagoela eraikitzeko lursail librerik eta ikusita zein den zuen eredua, auzo horietarako ez dago inolako proposamenik. Bueno, Romo eta Aretan ez dugu ezer topatzen, baina algortan zer dago, ezer gutxi. Baina hori gutxi baliz bezala, batzokiko patioan pelotaz urbanistikoa ikusi dezakegu. Etxe bizitza liberak erdigunean. Eta gainera, orain, berrikusketa honekin, bide ematen diozu ere, beste eraikuntza bat marraztuz patioan bertan. Horren patioan desargepenari bide emanez. Hemen, berriro ere, erdigunean, batzokian adibidez, ahaztu zaizkizue gure agortako gazteentzako babes ofizialeko etxe bizitzak. Kuriosoa gero zuen diskurtsoan aurkakoa esaten duzue. Eta ondarea dela eta, zer esan. Azken hamarkadetan, 11 dira eraitsi dituzuen etxe esanguratsuak, Iturribarriko baserria, Arrigunako jaitsieran zegoen etxe bizitza, Maidangoko etxea, Oiarretxe, Aurtegia, 3 bat, eta horrela jarri genezake orduak eta orduak. Beraz, bai, apo hau, berriro ere esan beharra dago, apo zaharraren filosofian jarraipen hutsa dela. Eredu zaharkitua betikotzeko apustu argia egin duzu, eta eredu horrek
Dakizuen bezala, orain arteko ondorio antzekoak izango ditu. Gaur egungo egoerara eramango gaitu berriro ere. Hemendik eta 5-10 urtera gaur egun ditugun arazo berdinak izango ditugu. Eta hori da eraikuntza espekulatiboa daukazuelako zuen ardatz. Bestelako bide eta modurik uztartu gabe, etxe bizitzari behar duen ikuspegi soziala eman gabe. Auzoiak dituzu helburu, hiri erdigunekin modu jasangarrian lotzeko ezintasuna dutenak. Ez dagoelako mugikortasun jasangarririk oinarrian. Eta berdeguneen galeraekin batera, ez diozue aitortzen herri ondareak duen balioa eta garrantzia. Eta bai, aipatutako hildo guzti hauek gure herria irudikatzen dute, gure jendartea irudikatzen dute, gure harremanak sostengatzen dituzte, gure begirada sortzen dute, eta mundu honetan orain eta hemen kokatzen gaituzte. Eta politika batzuek herria sortzen dute. Merkataritzarik gabekoa, bizitasunik gabekoa, naturarik gabekoa, identitaterik gabekoa, eta beste batzuek ordea herri bizia, bai sozialki eta bai ekonomikoki. Natura eremuak integratuta dituena, eta berriro ere diot identitatea dukana. Guk argi daukagu zein den gure eredua bigarren hau da. Eta horregatik proposatzen dugu beste hiri antolamendurako politika batzuk egitea eta aplikatzea. Horregatik, eta bukatuko lehenengo hitzartea, apo honi berriro ere ezetz esaten diogu. Eskerrik asko. Benito jauna. Bueno, buenos días a todos y a todas. Egun on guztioi. Zoritxarrez, Que va a suponer, sin duda, apo berri hau beste akats historiko bat izango da udalerri honentzat, eta behinbetiko onartuko da. Behinbetiko onarpen hau esan beharra dago, albidetuko da EAJak, PSEek eta Alderdi Popularrak akordio bat sinatu dutelako. Alderdi Popularrak aspabienduak egiten ditu, bai, gauza asko esaten ditu osoko bilkuretan, gaurkotasun gaiekin eta interesatzen zaionean, baina Alderdi Popularra beti dago hor gobernu hau babesteko. Eta aurreko osoko bilkuran esan nuen bezala, behin onartu zenean, tripartito bitxia zarete eta gauza garrantzitsuetarako beti zaudete ados. Plan honekin ados zaudete, aurrekontuekin, eta soldatak banatzeko ados egoten zarete. Legegintzaldi honen hasieran erakutsi zen bezala, eta gainerakoetan aspamentuak besterik ez ditugu ikusten. Bestela beti zoazte elkarrekin. Zalantzarik gabe, ez ditu konbentzitzen auzokideak eta asko hitz egin daiteke honen inguruan, ona da batzuentzat eta beste batzuentzat, baina zein da errealitatea. Propaganda handia egin du, gobernu taldeak edo erdi egiak esan ditu gobernu taldeak apo honen inguruan, baina hori guztia gora behera datuek argi esaten dute. Inkesta bat egin zaie herritarrei eta hori irailean aurkeztu zen, eta horren arabera ikusten dugu suspentsoa duela. 10 hori da atera duen nota, plan honek. Eta adintartei dagokienez, 60 urtetik gorakoek baino ez dute onartzen eta gainera 5 besterik ez diote ematen. Getxoko gainerako herritarrek ez diote nota altua ematen, izan ere 4 nota ematen diote oro har. Eta auzoka hitz egiten badugu, aretan baino ez da gainditzen eta logikoa izan daiteke. Hor, planak eraginik ez duelako, baina gainerakoetan eta batez ere auzo batzuetan zeinetan eragina handia den Algortan eta Andramari hain zuzen ere suspentsoan abaria da. 4tik beherako nota jasotzen duelako, eta gauza bera gertatzen da etxebizitza politikekin. Herritarrei egindako inkesta horretan suspentsoa jaso dute etxebizitza politikek, eta agian pentsatzen zenuten txalotuko zutela herritarrek edozein gauza baldin eta propaganda ona egiten bazenuten eta faltsukeriak esaten bazenituen, baina ez duzue lortu. Getxoko herritarrek ez dute sinestu planaren inguruko propaganda. Hau, aldatuko duelako baldintzarik gabe Getxoko udalerria eta atzera egiteko aukerari gabe, eta herritarrek hori badakite. Nire gustatuko litzaidake ariketa bat egitea, eta gustatuko litzaidake irudikatzea nolakoa izango den Getxo 10-15 urte barru. Baldin eta plan hau erabat garatzen bada. Lehenik eta behin, logikoki, Andramari aztertu behar dugu. Auzo hori ezingo dugu ezagutu, hormigoiz beteko duzue Martiturritik Dilizeraino, hau da gasolindegietatik golferaino.
eta Peña Santa Marinatik Iturraneraino, hau da Andramariko eskoletatik eta Izerrotatik, mugaraino, berango dekin daukagun mugaraino. Hori guztia urbanizatuko da, plana erabat garatzen bada duela 10-15 urte barru. Eta ikusita hor garatu dena, galdetuko dugu etorkizunean zergatik ez dagoen babeseko etxebizitzarik alokairurako, eta hala da, muga bat jarri duzue sektoreak garatzeko. Eta soilik 75 aukera emango du 5 sektoreak erabat garatzeko babeseko etxebizitzarik egin gabe edo gizarte alokairurako etxebizitzarik egin gabe. Bigarrenik, naturalak izan daitezken gune batzuk edo berreskura daitezken mimenaga bezalako gune batzuk edo askorri bezalako gune batzuk eraldatuko dituzue, esango duzuen narriatuta daudela eta arrazoizkoa dela urbanizatzea. Naiz eta lehengora daitezken. Hori izaten duzuerako adibidez gaur egun Martiturriri buruz narriatuta dagoenez, guazen merkataritza poligono bihurtzera. Esan nuen bezala ez da bere kabuz narriatzen lurzorua baizik eta hirigintzari dagokionez abandonatu delako gobernu talde honek espazio hori. Eta hirugarrenik auzoka gizarte bereizketa egingo da eta gaur egun baino nabariagoa izango da. Eta gaur bereizketa hori oso handia da. Zergatik? Etxebizitza libreak egingo direlako hirigunean gehiegizko prezioetan eta babeseko etxebizitzak egingo direlako kanpoaldeetan. Periferian. Eta badaude hirigune berriak eraikiko direnak sektoreekin, eta horietan ere bai, begiratu simple batekin ikusiko da zein den librea eta zein den babesekoa. Eta hori da gertatzen da Getxon azkenengo hirigintza garapenekin, hori gertatzen da adibidez Iturribarrin. Oso azkar ikusten da zeintzuk diren babeseko etxebizitzak eta zeintzuk diren etxebizitza libreak. Eta horrek mezu argia helarazten du eta oso negatibo aldi berean. Hau da, babeseko etxebizitza ematen dugu, bai familia batzuei etxebizitza babestuak ematen dizkiegu, baina ez desatela ahaztu ez direla berdinak eta horrek gizarte bereizketa negatiboa ekartzen du. Eta hori oso maltzurra da. Hala, errotatxun gimnasioa egongo da eta erosketak egin halko ditugu eta hortarako aparkalekoa egongo da, baina ez dugu aukerarik izango naturan paseatzeko. Gero eta urrunago egongo da natura eta beste udalerri batzuetara joan beharko gara. Joan den egunean, lehen egunean ikusi nuen iragarki bat, Getxo helmuga turistiko bezala iragartzen zuen argazkian, 2 pertsona zeuden paseo bat ematen oso berdegune polit batean, bizikleta batekin eta galdera begibistakoa da. Apo honetan non dago berdegune hori, non dago larre hori, ez dago inon. Hori da oro har zuek marrastutako udalerria eta 15 urte barru izango duguna. Eta plan hau onartzeko moduei dagokienez, asko dago esateko ere bai. Nahi duzue plan hau onartzea idatzizko araudi asko du plan honek, baina herritarrek ez dute sarbide osorik izan dokumentazio horretara inoiz, eta hori nahiko larria da, baina horrez gain taldeok ez dugu sarbiderik izan eta ezin izan dugu dokumentazio guztia ikusi. Batzordean esan bezala dokumentazioa bidali diguzue, pendrive batean eman diguzue dokumentazioa, baina falta dira Eusko Jaurlaritzaren saien txostenak, Aldundiarenak eta ministerioen txostenak. Hau da, urtebete daramazue txostenen zain, esan ez, zer esan zezaketen txostenek, baina azkenean ez dituzue partekatu txostenak gurekin. Eta zer daukagu? Trukean? Idazketa taldearen txosten bat eman diguzue horiei buruz. Hau da, txostenaren txostena daukagu eta ez da zehatz-mehatz aztertu behar ikusteko nondik nora doan txosten hori edo zer jorratzen duen. Lehenik eta behin ez du aipatzen Kultura Ondareko Zentroak egindako ohartarazpena, elementu batzuk babesik gabe geratzen direlako Portu Zaharrean. Horrez gain, zalantzak izan zituen etxebizitza sailak, babeseko etxebizitza guztia pilatzeari buruz periferian. Hori ere ez da aipatzen. Adibidez, Bizkaiko Foru Aldundiak gomendio bat egin zuen, balio agroekologiko altuko lurzoruetan, konpentsazio proposamen bat egiteko, idazketa taldearen erantzuna zein da? Uste duela desklasifikazioa badela, konpentsazio nahikoa zentzu horretan. Eta hori etengabe errepikatzen da. Hala, apoaren komodina beti da lurzoruak desklasifikatzea, eta hori da bere propagandarik edo faltsukeriarik handienetariko bat. Labur bilduz,
Eta badakit jakingo duzuela, osoko bilkura honetan ergelak ez garelako, argudio horrek ez du sostengurik. Ez du oinarririk, plan bat alderatu behar da egungo udalerriaren egoerarekin eta ez duela 20 urteko planarekin ezin izan delako hori garatu legeriak hori eragotzi duelako. Otro de los pilares fundamentales de este plan es la vivienda. Bueno, plan honen beste ardatzetako bat, etxebizitza. En la vivienda también vemos Arlo honetan ere, propaganda asko, eta esateko hainbat gauza. Lehenik eta behin, propaganda horretan gehien erabiltzen den argumentuetako bat hauxe da. 822 etxebizitza egiteko plana dagoela, alokairu sozialen ateratzeko. Zifra horrek zer du oinarri etxebizitza legea, estatu mailan onetsi berri dena. Beraz, EAJak zuek lege horri uko egin zenioten, errekurritu egin zenuten osoko bilkuratik, eta berez lege horrek posible egin du babes ofizialeko eta alokairu araubideko etxebizitza kopuru hori eskainal izatea. Eta oroar plan honek ez zuen barne hartzen hainbeste alokairu sozialerako etxebizitza estatu mailako legea honetzi zen arte. Bigarrenik, plan honekin ia baimendutako eraikuntza kopuruaren gehienekora iritsiko gara. Arazoa konpontzeko etxebizitza lortzeko arazo esate baterako alde batetik, getxok biztanleak galtzen daramatza hainbat urte, 20 bat, eta azken hirigintza garapenetan ere ezin izan dugu joera hori moteldu. Beraz, zalantzan jar dezakegu plan honen konstante horri buelta emateko gaitasuna. Beste alde batetik, etxebizitzarako zailtasunak ditugu plan honekin, etxebizitza gehiago egongo omen da merkatuan, eskaintza gehiago behintzat bai, baina kontu nagusia zein da zein preziotara egongo deia etxebizitza horiek. Izan ere, etxebizitza arazoa eta hau askotan esan dugu. Ez da etxebizitza edo eskaintza falta dela, baizik eta merkatuak berak egiturazko arazoa duela, eta beraz etxebizitza merkatuaren arazoa da. Eraikitzen jarraitzen dugu getxon eta leku guztietan, baina prezioek gorantz jarraituko dute. Gero eta eragiketa gehiago daude, salerosketarako. Beraz, plan honekin lortuko dugun gauza bakarra da, etxebizitza gehiago izatea bai, baina funtzionatzen ez duen merkatu batean. Eta esaten duzu ez duzuela egingo, etxebizitza merkatua ez duzuela arautuko. Iragarpen handiak egiten dira, etxebizitza asko, aurrezade fabrikatukoa, edo industrializatua. Horrekin azken finean, bloke zebrak irekitzen dira, baina egiatan zer gertatzen da. Daramatzagun 2 urte hauetan ez da neurririk onetzi etxebizitza arloan. Ez dago planik, eremu tentzionaturik ez ezer. 2 urtetan ez duzue ezer egin etxebizitzaren alde udalerri honetan. Eta arestian esan bezala, zer gertatzen da? Sustatzen dela etxebizitza eredu bat segregatu egiten duena. Etxebizitza askea eta asekiblea ez dago gehiengontzako. Etxebizitza librea behar dugu, baina modu lukratiboan eraikitzen ez dena, batzokian, telefonikan edo inguru horretakoan egindakoak ez bezalase. Eta babeseko etxebizitzak bai, kanpoaldean. Eta beraz, esan dezakegu zer esaten duen eta zer ez duen esaten aponek, baina oroar honek gure udalerria erabat aldatuko du. Espazio natural gutxiago, geratzen zaigun ondarea pikutara, eta toki ikonikoetan gainera, portu zaharra tartean, eraikin babestuak dituenean egunuan.
inguruan. Beraz, gure bozka ezezkoa izango da. Nire taldeak ez du babestuko, Alderdi Popularrak egingo duen bezalaze, etxebizitzarako soluzio faltsurik. Eta ez dugu babestuko ondare material eta inmaterialaren babesgabetasuna. Ez da espazio galera ere, espazio natural horiek balore ekologiko handia dutelako, eta ez bakarrik Andramarin hori bai nagusiki, baina Mimenagan eta beste inguru batzuetan ere, boluen tartean. Bukatzeko gustatuko litzaiguke denbora makina bat izatea. Eta ikustea ze argumentu ematen dituzuen 10-20 urte barru plan honen inguruan. Ziurrenik antzandia izango dute gaur ematen dituzuen argumentuan inguruan. Ez da aurreko planari referentzia egiteko desastre bazela, hobetu barzela, baina duela 20 urte aldeko botoa eman zenuten ba. Beraz, honetziko den plan hau akats historikoa da udalerriarentzat. Eskerrik asko, Díaz Andrea. La máquina del tiempo... Bueno, denbora makina hemeroteka da, dena idatzita dago. Prozesu publiko batez ari garelako. Gaur esandakoaren arira ikusiko dugu gero zer gertatzen den. Interesgarria da bai, gero dokumentu bat izatea gaur esaten den guztiaren inguruan. Osoko bilkurara dakargu, Getxoren apoaren behin betiko onespen proposamena prozesu oso luze eta zorrotzaren ostean. Parte hartzen maila handia izan du, hamarkada bat baino gehiago lanean. Alderdi teknikotik analizi elkarrizketa kontraste publikoa eta bar. Azken urteotan, azken 3 urteotan. Eta asko esan izan da plan honen inguruan. Egia esateko, esan diraen gauza batzuk ez dira egia. Horregatik, hemendik esan nahi dizuet seriotasunez jardun behar dugula? Horrelako eztabaida batean. Getxok, plangintza eguneratzeko beharra zuen, horretan denok ados egongo gara. Ezin gara iraganean anklatuta bizi, beste garai bateko dokumentu batean pentsatzen. Apo hau ez da kapritxo bat, ez da inposaketa bat. Tresna honek zorroztasun teknikoa du oinarri, plangintza modernoa egungo desafioi erantzuten dieta asko dira gainera. Larrialdi bati erantzuten dio gure ingurumenaren babesari, kohesio sozialari eta jasangarritasun ekonomikoari. Azken finean, hiri proiektu bada datozen 15 edo 20 urteetarako, eta Alderdi sozialistatik beti esan izan dugu hiri baten plangintza egitea ez dela erabakitzea non eraiki daiteken eta non ez, baizik eta norentzat zein helbururekin. Lan karga handia da gure udalerrirako etorkizun hau. Eta horregatik zentratzen gara pertsonetan izan behar den bezalaze, etxe bizitzetan, hazkundean eta jasangarritasunean. Tosumuru, Peña, Santa Marina sektorak etzaizue gustatzen olako ezer, non egin nahi duzue, babes ofizialeko etxe bizitza kopuru hori? Hirigunean, telefonika inguruan, 3.000 non egingo dituzue, planteatzen den bezalaze. Eta nola? Nik uste du seriotasunez jardun beharra dagoela. Momentu honetan, Euskadin etxe bizitzarako beharra dago. Azken hamarkadetan, egon den behar izanik handiena. Eta plan horrek bermatzen du etxe bizitza babestua egongo dela. Eta honen kontra doana gezurra dio. Etxe bizitza berrien 2 eren babes publikokoak izango dira, eta ez da edonolako zifra. Eta uste dut, lehengo bozeramaileek esan dute, batek gehiegi dela, besteak ez dela nahikoa. Zeri eutxiko diogu orduan. Legearen gutxiengoetara mugatzen dela eta besteak eraikitza eta eraikitza dela helburu ez. Erabaki politiko eta soziala da. Eta horrela, erantzun bat emango diegu familiei, gazteei, pertsona nagusiei, guztiei, jende askok ezin du etxe bizitza bat lortu Getxon. Eta gero badago beste debate bat, ezta? Hiri lurzorua, urbanizatua, baina non eraiki nahi duzue, ba? Esan da baita, areetan, ez duela inongo eraginik plan orokor honek. Plan orokorra ez da etxe bizitza egin eta egitea eta listo. Dokumentazioa falta zaigula? Ez dakit, nik uste dut daukagun dokumentazio guztiarekin
legegintzaldi osoa eman genezakeela dokumentazio guztia aztertzen bakarrik. Es que es en el suelo urbanizable donde Hiri urbanizagarria erabil dezakegu hasteko, eraikitzeko, hala da. Horregatik, portzentaiek erabat errespetatzen dute araudia, baina desberdina dira hirigunean eta edo hiri lurzoruan eta urbanizagarrian, baina honetan ez du sakonduko. Duela gutxi esan du etxebizitza arloko sailburuak, etxebizitza arazoak baduela konponbidea eskuartzen badugu, administrazioak baliabide publikoak ematen badituta koordinatzen bagara, eta hori egiten dugu plan honean. Identifikatu, mobilizatu, plangintza egin etorkizunera begira eta baldintzak sortu etxebizitza babestua egia izateko gure udalerrian. Guk badakigu nola eginda dagoen 2000 bateko plana. Behar bada momentu hartan, bestelako egoera zen. Baina guk jakin badakigu Andramarin zer egin den. Eta horri ere paratu nahi diot, esaten da plan hau espekulatiboa dela, baina etxebizitzaz hitz egiteko lurzoruaz hitz egin beharra dago, eta ezin dugu esan larrialdi egoeran gaudela plangintzarik egin gabe. Hau ez da plan espekulatibo bat, behar dugun plan bada, soziala, publikoa eta beharrezkoa da. Eta behin eta berriro, demagogia hau errepikatzen dugu. Esaten da plan honek Andramari suntzituko duela, landagunea suntzituko duela eremu berdeak. Ez da egia. Plan orokor berrian 80% baino gehiago desklasifikatu egiten da. Hiri urbanizagarren 80% baino gehiago desklasifikatzen da. Eta bestela zergatik izango lukete enpresek gatazka bat edo beste gure udalarekin. Babestu eta mugatu egiten du eraikitzeko aukerak aurreko planarekin alderatuta, eta sektore honetan plan honekin gutxiago eraikitzen da eta gehiago babesten da, hori da realitatea. Lehen esan dugu, herri erakundek ezin dugula gure kabuz konpondu etxebizitzaren arazo hau blankidetza behar dugu, ezinbestekoa da, baita enpresak kontutan hartzea, ezin dugu bakarrik egin. Hala plan honetan irizpide ambiental zorrotzenak hartzen ditugu kontutan. Hala da, sailkapenen 80% ere aipatu izan dugu, ez da, azken finean garrantzitsua den horretan zentratu bargara, baina hainbat eta hainbat neurri daude ingurumen azterketa estrategikotik eratorri eta kontua ez da plan espansibo bat egitea baizik eta regionala, jasangarria eta ingurunea errespetatzen duena. Beste ardatz bat, azpimarratu beharrekoa. Ez dakiz zer nolako astakeriak esan diren gaur. Lurra degradatu dagoela, ez dakiz zer, ez aukera bat da modernizaziorako eta kalitatezko enplegua sortzeko. Jarduera ekonomikoa inguru ordenatu batean koka dezakegu, eta ez hori bakarrik badakigu jasangarritasun fisikoa ardatz dela. Ekonomiaren dibertsifikazio ere ardatz dela. Eta argi dagoen bezala ez gara hitz egiten ari neurri gabe hasteaz. Oreka irizpideak ditugu ardatz. Eta zerbait garrantzitsua esan nahi dut. Hau ez da plan itxia izan. Ez bazai zerbait gustatzen ez naiz isilduko, argi eta garbi hitz egin nahi dut. Ia 2000 alegazio aurkeztu dira prozedura honen inguruan, azaldu da zein den prozedura, prozesu luzeak egin ostean, azaldu izan da proposamen teknikoa nahi genuela, interes orokorrerako, eta gero landuko genituela interes partikularrak. Proposamen asko daude, hoietako asko bizilagunenak eta garrantzitsuenak aintzat hartu dira. Zuzendu ditugu hainbat gauza eta honek zer erakusten du. Hau ez dela inposizio plan bat. Elkarlanaren emaitza baizik, udal teknikariena, kanpoko idazle taldearena eta herritarrena. Ziurrenik, pertsona guztien ezin izan dugu kontutan hartu, ezin da guztien gustukoa izan, baina esan dezakegu bai, lan garrantzitsua egin dugula interes orokorraren alde. Eta nik eskerrak eman nahi dizkiet lan hau egin dutenei, beren beregi mugarri handi bat delako legegintzaldi honetan, eta eskerrak eman nahi dizkiet, kanpoko talde horretatik urteak prozesu honi eskaini dizkioten pertsonei.
Ezoiko lurralde batzordean ere aurreko gunean esan genuen zer nolako lan handia dagoen proiektu honen atzean. Eta azken emaitza asko hobetzen du gure iragana. Zer gehiago? Desadostasunak bai, beti egon izan dira, eta bide luzea egin dugu horregaitik, apoak prozesu luzea dira, eta onespen desberdina behar dituzte, behin-behinekoa eta behin-betikoa gaur dakarguna, eta horregatik bidean zehar hobetzen joan gara. Esan bezala oso garrantzitsua da beti interes orokorra gaientzea, eta Getxoren tresna hau herritarren gustokoa izatea, eta kontutan ardezagun adostasun ardatz izan behar dela, desberdinen arteko adostasuna da behar duguna. Eta hori ez da ezer txarra. Ados jartzen garela kontu garrantzitsuenetarako, eskerrak gai garela ala egiteko. Udalbatza honetan, kontutan hartuta, 25 zinegotzik osatutako udalbatza batean, inork ez daukala gehiagon bat. Hori ala da. Balio eman behar diogu guztiari eta are gehiago desberdinen arteko akordioa ari garenean. Balio hori are garrantzitsuagoa da. Udalbatza honen 172aren onespenarekin aurrera aterako da plan hau. Beraz, esan dezakegu babesa izan baduela 172arena. Eta gainera kontsentsu handiko plana da eta horrek esan nahi duatzen elkarrizketa asko gondela, herritarren kolektibo asko izan direla eta horregaitik alderdi sozializatik arduraz diogu gobernu alderdia garela. Erantzuk izan duen gobernua. Izan ere, erabakiak hartu behar dira, batzutan ez dira errazak bai, errazagoa da, guztiaren atzean egotea. Baina erabakiak ezinbestan hartu behar dira, eta benetan diogu. Uste dugu plan honek hiri orekatuago eta jasangarriagoa eta justuagoa eskaintzen duela. Gaur, pauso bat emango dugu etorkizunerantz. Eztabaidatu izan dugu, asko gainera, baina azkenean zer da garrantzitsuena, Getxo aurrera doala, esan bezala, erantzukizun partekatu bat daukagu, horratzean pertsona asko daude, eskuartean daukaguna ez da mapa multzo bat, baizik eta gure hiriaren ikuspegi bat, jasangarritasunaren eta solidaritatearen aldekoa, eta hori da azken finean gure egitekoa. Hori da etorkizunari utzi behar dioguna. Azken finean, bai, denok nahi dugu hirirekiago bat, berdeagoa, etxe bizitza aukera gehiagorekin, niretzat hori da azken finean, plan honetan garrantzitsuena, eta aukerak behar ditugu ez da guztientzako. Beraz, beste modu batera ezin denez izan, guk babestuko dugu plana, eskerrik asko. Andra jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Mila esker, egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet nire udaltaldea osatzen duten guztiei egindako lan guztiagatik. Hala, puntu honetara heldu arte, lan handia eginda. Eskerrik asko baita ere bizilagun guztiei guri konfiantza boto bat ematearren. Haiei esker plan hau asko aberastu da. Gaur egun, kargu publiko batean dagoen pertsona orok ezin du bestalde batera begiratu. Bizilagunen arazo nagusia konpontzeko aukera dugulago edo behintzat saiatzekoa. Gaur egun arazo hau etxe bizitzarena da. Getxon etxe bizitza behar dugu, asko. Gure bizilagunek semalabak Getxon geratzea nahi dute. Gure semalabek Getxon geratu nahi dute. Getxora itzuli nahi dute. Eta beste udalerri askotako jendeak ere Getxora etorri nahi du. Getxon etxe bizitza eskaera izugarria da eta eskaintza oso basua. Oso prezio altuetaz ari gara, baina horretarako milakatze bizitza egin daitezke, bai, irtenbide partziala da, partxe bat izan daiteke. Etxe bizitza libreak alokatzeko bultzada ematea, zona tentzionatu izendatzea, alokairuko prezioak eta bar, baina neurri horiek erratikoak dira. Horrela ez da lortzen prezioa kontrolatzea, ez da lortu.
Guztiz kontrakoa pasaden astean, argitaratukoaren arabera, Bizkaian izugarrizko almena galdu dugu alokairurako. Eta etxebizitzek izugarrizko esfortzua egin behar dute alokairu ordaintzeko 37%. Zer diote datuak? Ba, Getxon, 5.000 pertsonek diru laguntzak eskatu zutela alokairu ordaintzeko. Eta errealitatea hause da. Izugarrizko arazoa dugu, gure bizilagunak eskatzen ari da. Goazen ba proposatzera, goazen egitera, goazen ba ustera espazio bat ateratzeko, paseatzeko. Eta Getxostarren botoekin alderdi erabakigarria bihurtu gara plan honen itxuratze prozesuan. Alderdi popularraren kasuan beti daukagu gure bizilagunen bizitza hobetzea ardatz, eta horregatik plan honetan bizilagun guztien eskakizunak hartu dira kontutan. Hala, alderdi popularraren aldeko botoa dauka plan honek, alderdi sozialistarekin eta EJ-rekin batera izan ere gure herritar gehienen sentsibilitate guztia kontutan hartzen direla uste dugu. Kontutan izan berriro ere alderdi sozialistak eta EJ gehiengo osoa izango balute, plan hau ez litzatekela berdina izango. Gaur honesten ari garen plan hau erabat ezberdina izango litzateke. Alderdi popularratik beti pentsatu izan dugu Getxon barrutik kanpora egin behar dugula lan. Eremua redensifikatu behar direla. Hainbat espazio daude eremu kontsolidatuetan, garatu behar direnak. Iturribarri, bertan kanpa asko abandonatuta daude, orain pilo bat jende bizi da bertan. Andramari besta adibide bada, Europa jauregeren inguruan, Zubiletas, Salzidualde, Sarriko Baso, gure herriari itxuratzarra ematen dioten lekua dira eta garatu beharrekoak, eta plan honetan hala egiten da gainera. Getxon gainera badaude hainbat eta hainbat udalerri, hainbat metro karratukoak, eta plan honetan modu generosoagoan banat ditzakegu etxe bizitza hoiek pertsona gehiago sartzeko bizitzen, familia gehiago, seme-alaba gehiago, edo duintasun handiagoz bizitzeko aukera emateko. Ez esan hori positiboa eztenik. Getxon, hainbat eta hainbat etxe bizitza daude gainera, berdefinitu daitezkeenak. Gaur egun, edozein jarduketa jasanezina da ekonomikoki eta sozialki pila bat lekutan. Baina plan honen bitartez, bizilagun askori irtenbide bat eskainiko diogu eta molestia asko ekidin. Eta esan berro dugu baita ere, Getxon aparkatzeko aukera izatea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da konpontzea aparkaleku falta hau. Aparkalekuak behar ditugu jende hona etorteko erostera, disfrutatzera. Etorkizuneko plana aldatzeko behar izanik gabe. Edozein tokitan aparkalekoa diseina daitekenean, plan honi esker egin ahalko da datozen urteetan. Nahi duen moduan mugituko dira bizilagunak Getxobus, bizikleta, kotxez, aparkatzeko aukerarekin, oinez, rampa mekanikoekin. Horixe dator plan berri honetan. Eta hirigunetik kanporantz joan behar dugu, lehen urbanizagarria den horretantz, eta bertan egin behar dugu etxe bizitza librea. Eta legea gainera ahalbidetzen digu. Hurbileko horretatik hasita. Gutxinaka metrotik itsasorantz egin behar dugu eraikuntza lan hori. Eremu berri hoietan, kirol instalazio berriak egin beharko ditugu, gaur egungoak ez direlako nahikoak. Eta sorte apur batekin eskola berriak elaunaldi berrientzako. Eta horixe guztia dago aurreikusita plan honetan. Ezinbestekoa da baita ere toki gehiago bilatzea gure bizilagunek lan egin ahal izateko udalerrektik ateratzeko beharrik gabe. Eta horrela ikusiko dugu plan honek teknologi poligono berri bat ematen digula eta espero dugu honek lana ekartzea, kalitatezko lana.
Arestian esan bezala, hau ez da gure plana, baina, ni ziur nago bakoitzak berea duela, baina alik eta adostasun politiko handiena, bizilagunekiko adostasun handiegina lortu behar dugu eta guztio lan egin dugu ala izateko. Badakigu ezin diegula erantzun berri izan guztiei, eskaera asko ezin izan ditugu hartatu, baina ez diegu uko egin, gorde egin ditugu, kontutan hartu ditugu, denboraren iraganarekin betetzen joateko, hala ere, ulertzen dugu, gehiengo oso aurreko legegintzaldian onetsitako aporen berrizan gehienak ebatzitak geratu direla. 10.000 bizilagunek sinadura bilketa egin zuten Trinitario inguruko plangintza aldatzeko eta hori konpondu da. Adostasunez. Gauza bera esan dezakegu Martiturriko bizilagunen inguruan aurreko plana salatu zuten eta orain beraien eskaerak plan berri honetan kontutan hartu dira. Salzidualde, Zubiletas, gauza bera. Elkarte bihurtu ziren eta orain planean kontutan hartu dira. Salziduren kasuan zer, etxebizitza eskatzen zuten, Errotatzuren kasuan, Poligonoko kasuan, 240 aparkaleku kendu dira. Andramari gure lurraren bitartez, erronkak hartu dira kontutan. Aurreko legegintzaldiko plan, aretatik plan berri batera pasatu gara asko aldatu dira. Eta esan bezala, bizilagunen eskaera horiek guztiak ebatzi dira, neurri batean edo bestean asko dago egiteko, plan hau eta 4.000 etxebizitzako poltza hori egia bihurtzeko, baina orain guztion lana da bultzada ematea errealitate bihurtzeko. Gure alderdiaren bozkarekin saiatuko gara honetzitako guztia egia bihurtzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. González jauna. Egunon. Bueno, hoy 10 de noviembre de... Gaur 2025ko azaroaren 10ean osoko bilkura honek administrazio izapidetik harago doan orrialde bat idatziko du. Dokumentu teknikoa onartu ez ezik, getxo hasteko modua zuzenduko duen esparrua ere onartuko dugu. Horren bidez babestu eta aitortuko delako hurrengo hamarkadetan. Gaur, amaitu egiten da prozesu luzea eta konplexua, baina horrez gain etapa berri bat hasten da. Hona heltzea ez da erraza izan. Bidea oso zaila izan da, eta urte askoan lan egin dugu teknikoki, alegazioak egon dira txostenak eta parte hartzea, eta tentsio, desadostasun eta mesfidantza uneak egon dira, eta logikoa da, dan aukitzen duelako apoak, lurzorua, etxebizitza, paisaia, tokiko ekonomia eta memoria kolektiboa, ez da gobernu plan bat, baizik eta begirada eta ukapen askoren laburpena. Prozesua abiarazi zen herritarren parte hartzearekin eta aurrerapenarekin eta jarraitu zuen ingurumen ebaluazioarekin, txosten sektorialekin eta plangintza kontseiluaren lanarekin. Eta hortik aurrera, erakustaldi publikoko eta alegazioko garai intenso bat hasi zen. Eta iaia 2000 aurkeztu ziren, eta 2 ñabardura egin beharko lirateke. Asko zilegi izan ziren eta eraikitzaileak. Eta beste askok erantzuten zieten interes partikularrei eta antolatutako oposizioari eta denei erantzun zitzaien. Eta helburua beti izan da ez geldiaraztea baizik eta hobetzea. Paraleloan, 81 txosten eskaera eta kontsulta sektorial izapidetu ditugu eta askok eragiten dute gure plan honetan, kostek, portuek, errepideek, trenbideek, ingurumenak eta beste sail askok. Eta horrek azaltzen du zergatik behar dena inbeste denbora apo bat egiteko. Eta norbaitek ziurazki pentsatuko du berandu datorrela, baina ziurazki ez dakielako zer behar den koordinatzeko prozesu hau legezkotasunez eta zorroztasunez. Plan hau ez da asmo honen katalogo bat, baizik eta ordenatzen duen dokumentu bat, eta hori egiten du ikuspegi integratu batekin. Hala, urbanizagarria den lurzorua murrizten du aurrekoarekin alderatuta, beharrezkoa ez dena desklasifikatzen du eta biriki berdea sortzen du getxorako. Eta ez gara ari adreiuaz, baizik eta aukerez. Gure helburua da gazteek hemen aurkitzea bere lekua, hipotekatu gabe ez lurraldea, ez bere etorkizuna. Eta enpleguaren ikuspegitik planak horizonte berria irekitzen du Martiturrirekin. Bertan jarduera berritzaietarako eta produktiboetarako poloa sortuko delako eta aukera espazio bat izango da gazteentzat. Eta gizarte ikuspegitik eskari historiko bati erantzungo zaio. Fadura handituko da eta kirol zuzkidurak hobetuko dira eta
gain 14 jarduketa egongo dira. Hiri sarbidea eta irisgarritasuna hobetzeko, kaleak irekitzeko eta desnibelak ebasteko. Eta are gehiago. Plan honek 11 jarduketa integratu aurreikusten ditu hiri lurzoruan eta 9 plan berezi oso gune desberdinetarako. Portu Zaharra, Andramari, Zubieta, Ormasa, San Nikolas Martikoena edo Katea Orduña. Eta ez dira izenak, baizik eta hiri zauriak. Apo honekin itxi nahi direna konponbide errealekin. Horrez gain, 50 zuzkidura jarduketa aurreikusten dira eta kirurgia urbano egin nahi da. Defizitak babesteko eta gure helburua ez da plana zurruna izatea, baizik eta egokigarria izatea. Eta horregatik, hiri lurzoruak edo beto esan da hiri erabilerak malgutzen dira, modernizatzen dira gaur egungo eraikinen baldintzak eta ondarea zaintzeko aukerak handitzen dira. Babes gehiago, baina horrez gain, tresna gehiago ere bai, jabeek aukera izan dezaten birgaitzeko eta mantentzeko baina balioa galdu gabe. Eta orekasari garen honetan, badakigu eztabaida politiko handia izan dela. Eta EH Bilduk esan du arriskua duela edatzeko eredu honek eta lurzorua edo landa lurzorua galduko dela Andramarin. Eta zilegi da esatea, baina gogorarazi behar da, apo berri honek urbanizagarria den lurzorua murrizten duela aurrekoarekin alderatuta. Eta garraio bideak eta zerbitzuak areagotzen dira. Ez daude hormigoizko zelaiak, futbol zelaiak, eta horretan datza gobernatzeak. Eta alderdi popularrak liberalizazio handiagoa eta lurzoru gehiago eskatu dizkigu inbertsioa erakartzeko. Eta guk bai, inbertsioa nahi dugu, baina beti planaren arauen baitan. Hala, apo honek blokeatzen du interes publikoa improvisazioaren aurrean. Algortan, berroneratzea da erronka, ez edatzea, eta plan honen apustua da birgaitzea, zentsu honez eta zen honez dentsifikatzea, erosgarria den etxebizitza indartzea eta babestea Portu Zaharra. Elkarrekin Podemosek azpimarratu du lehenetsi behar ditugula jasangarritasuna eta parte hartzea, eta arrazoia du. Plan hau ez da agortzen onarpenarekin. Beharrezkoa izango da edatzea gardentasunez, entzun beharko dugu zuzendu eta egokitu, eta hori da gure gobernu konpromisoa. Areetan, erronka da, hiri kalitatea mantentzea bazterketan erori gabe. Apoak berdegune berriak txertatzen ditu, espazio publikoak berreskuratzen ditu, eta lokal batzuk etxe bizitza bihurtzea ahalbidetzen du gizarte irizpideekin. Nahi dugu auzo anitza, ez luzuzko erakusleioa. Hori da hiria planifikatzearen eta lurzoru administratzearen arteko aldea. Eta asko hitz egin genezake planaren integraltasunari buruz, baina bere funtsa argi dago. Orekatzen du bizitokia, produktiboa eta zuzkidurakoa, babesten ditu paisaia eta ondarea. Eta integratzen ditu jasangarritasuna, mugikortasuna eta gizarte kohesioa. Ez da alderdi plan bat, baizik eta esfortzu kolektiboaren emaitza, bere helburua izanik, getxo bizirik, bizigarri eta orekatu mantentzea. Eta hala eta guztiz ere ezin dugu esan perfektua denik, jakitun gara mugak dituela. Bai, noski, aldaketak egin beharko dira, lehentasunak berrikusi beharko dira eta zaintza mantendu beharko da politikoki eta herritarrei dagokienez, baina okerrena izango litzateke paralisira itzultzea. Udalerri honek ezin du jarraitu salbuespenetan oinarrituta planifikatzen, eta gaur erantzukizunez bozkatzen dugu. Beste aukera delako planik gabe jarraitzea eta premiaz interpretatzea urbanismoa. Eta hori desastre soziala, ekonomikoa eta ingurumenekoa izango litzateke. Plan honek bermatzen du ogasunaren jasangarritasuna, orekatzen ditu eskubideak eta betebeharrak eta ordenatutako horizontea eskaintzen dio getxori. Guk bai esaten diogu apoari, guretzat onena delako getxoren etorkizunerako, ez du inposatzen, baizik eta koordinatzen, ez ditu hitzematen mirariak, baina metodoa eta ikuspegia eskaintzen ditu. Hori bai, plan jasangarria eta integratua etorkizunera begiratzen duena humiltasunez. Jakinda perfektua ez dela existitzen, baina beharrezkoak ezin duela gehiago itxaron. Horregatik, gobernuaren izenean eta lan egin duten guztien izenean, berretsi nahi dugu biharko getxorekin daukagun konpromisoa. Eta getxoko EH Bilduren emendakina entzun da deiabu sentsazioa daukat. Datak aldatzen dira, hitzak aldatzen dira, baina gidoia berbera da, horregatik deiabu sentsazioa dana dago gaizki, dana eginda berandu, dana eginda gaizki eta noski. Proposatzen den ezer ez da nahikoa, bitzia da. Konbentzitzen dien plan bakarra beti da existitzen ez dena. Esaten dute apoak ez duela udalerri eredu berririk ekartzen, eta hori da gaizki ulertze nagusia. Ez da udalerri plan bat, baina legeriaren irizpidea jarraitzen ditu, baina getxorako plan bat da. Ez dugu legerik sortzen edo
Ez ere egiten Euskadirako baizik eta Getxo planifikatzen. Getxok hiri eredua behar du, bizigarria, orekatua eta jasangarria. Eta hori da zuzen ere plan honek egiten duena. Esaten da ez ditugula herritarrak jartzen erdigunean, baina azten zaie 2000 alegazio izapidetu direla, banan, txosten tekniko juridikoekin eta ingurumen txostenekin. Agian nahazten dute parte hartzea hau batekotasunarekin. Entzuteak ez du esan nahi dana onartu behar denik, baizik eta irizpidez eta sorostasunez erantzutea. Zuek pentsatzen baduzu entzutea baietz esatea dela, proposatzen duzuena ez da parte hartzea, baizik eta sumisioa. Makiajea dagoela esaten duzue, bai, bale, desklasifikatuko ditugu 2 milioi metro karratu lurzoru urbanizagarri. Hala, lurzorua erreserbatuko dugu babeseko 3.000 etxe bizitza egiteko. 850 alokairuan eta babestuko dugu askorri deskontrolatutako urbanizazioaren aurrean. Bale, hori izango da makillajea. Esaten duzue porlanaren logika zaharra dela, eta deigarria da, desklasifikatzen da lurzorua, hiri aztarna murrizten da, babesten da paisaia, berdeguneak handitzen dira. Eta hala ere, hormigoia dela esaten dute, hori bada, hormigoia orduan berdea modaz kanpo dago. Esaten duzue, ez direla auzoen arteko desorekak babestu, baina gauz asko egingo dira. 14 proiektu daude hiri sarbidea edo hiri irisgarritasuna betzeko eta 11 jarduketa integratu egingo dira. Eta 9 plan berezi egingo dira portu zaharra bezalako guneak berroneratzeko. Eta ausardia aipatu duzu, bitxia da zuek daukazuen kontzeptua. Politikan ausardia ez da esatea ezetz gradatik, baizik eta erantzukizuna hartzea, eraikitzeko, erabakitzeko, aurrera egiteko, lurzoruan ditugula oinak eta ikuspegia etorkizunean. Eta esaten duzu, ez dela berreskuratzen herritarren konfiantza. Agian ez duzue ulertu konfiantza ez dela inposatzen, baizik eta irabazten dela. Eta zeintzuk dira egitateak. Getxok eukiko du plan eguneratua, legala, ingurumenari dagokionez kaudimenduna eta sozialki orekatua, eta horren aurrean aukera bakarra dago zuen emendakinean utxera bihurtzea eta laburbildu. CH Bildu planteatzen duena oso arriskutsua da. Lana bertan bera ustea eta zerotik hastea, berriro ere hastea zerotik eta dana atzean ustea. Borronik kuenta nueva politika egin nahi duzu eta hori ez da, ez progresista, ez arduratsua, antzua baizik. Horregatik ukatzen dugu emendakina. Ez dugulako utziko Getxo ipar orratzik gabe. Plan hau ez delako eztabaidaren amaiera, baizik eta ordenatutako etorkizunaren hasiera. Zuena, EH Bildu, hitzaldi erosoa da, ez duzue gobernatzen, ez duzue erabaki behar, eta gainera, beti esaten duzue gauzak falta direla, baina ez duzue esaten zer falta den. Gure hitzaldia ez da hain ikusgarria, baina erabilgarriagoa da nire ustez. Guk, Getxori forma emateko erronka hartzen dugu gure gain esloganik eta aitzakiarik gabe, eta bai, gauzak zuzendu beharko dira, eta bai, jarraitu beharko dugu entzuten, baina ez eskatu ordularia geldiarazteko ez zaizuelako ordua gustatzen. Horregatik guztiagatik, osoko zuzenketa ukatzen dugu. Getxok ez duelako beste diagnostiko bat behar, baizik eta plan bat. Eta gaur zorionez plan hori edukiko duelako. Mila esker guztio izuen arretagatik. Eskerrik asko, Ocio Anderea. Eskerrik asko, Alkate Anderea. Nire bigarren txanda honetan Algunos aspectos que reflejan con claridad alderdi batzuk nabarmendu nahi ditut. Eta gaur bokatzen dugun lanaren kalitatea, handizaletasuna eta koherentzia azpimarratzen dute alderdi horiek. Plan orokor honek hirigintza legezkotasuna betetzen du, baina ez hori bakarrik. Getxo kokatzen du aurreratutako plangintzaren mapan jasangarritasuneko lurralde orekako eta ingurumen babeseko irizpideekin, eta horiek bereizten gaituzte. Hala, Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldea antolatzeko batzordeak eta Eusko Jaurlaritzako ingurumen organoak zoriondu dute Getxo dokumentuaren hirigintza berrikuntzagatik eta kalitateagatik eta hori egiteko erabilitako ingurumen sentikortasunagatik. Ez da ohikoa eta horregatik hain zuzen ere aipatzen dut lan hau partekatutako harrotasun arrazoia delako. Prozesua luzea eta konplexua izan da, begirada asko egon dira, inplikatutako administrazio asko egon dira, eta aniztasun hori indargune bat izan da. Horri esker, erabaki guztiak findu dira, eta horrela dokumentu irmoa, orekatua eta bideragarria lortu dugu. Zein da emaitza? Plan hau? Erakunde exigentzia kaudimenez gainditzen dituena eta ikuspegi errealista eskaintzen duena. Eta etorkizuneko ikuspegia Getxorentzat batzuetan prudentzia immobilismoarekin hasten da edo zorroztasuna handizaletasun faltarekin, baina plan honek
Guztiz kontrakoa erakusten du. Plan hau berrikusi da eta eguneratu da, egokitu da hirigintza, gizarte, ekonomia eta ingurumen erronka berrietara. Eta hori egin da epe luzerako ikuspegi batekin, beti ere bermatuz partaidetza, gardentasuna eta koherentzia teknikoa. Hori egin da une oro. Eta agortutako eredu bat mantentzetik harago, plan honek indartzen ditu jasangarritasuna, kohesioa eta lurralde ekitatea. Eta horrez gain, benetako tresnak eskaintzen ditu orainaldiko erronkei aurre egiteko etxebizitza mugikortasuna, energia eraginkortasuna, genero berdintasuna eta bizi kalitatearen hobekuntza auzo guztietan. Jakin badakigu talde guztiek ez dutela babestuko eta respetatzen dugu noski, baina horrez gain badakigu plan hau plan ona dela. Zorroztasunez landu dela eta bideratu dela Getxoren ongizatera eta etorkizunera. Gaur aurka bozkatzen dutenek aukera galdu dute laguntzeko etorkizun komun horretan eta aukeratu dute ezeskoan geratzea. Askotan argudio simpleekin eta ematen du ez dutela sakonki landu planaren edukia. Horren aurrean, guk aurrera begiratzea aukeratzen dugu erantzukizunez eta etorkizuneko ikuspegiarekin, beti ere pentsatuz hurrengo belaunaldietan. Behin betiko onarpen honekin, plangintza etapa bat izten dugu. Eta beste bat irekitzen dugu kudeatzeko eta aukerak baliatzeko. Zeinean lan hau bihurtuko den jarduketa zehatz eta horiek hobetuko dute gure herritarren eguneroko bizitza. Getxo identitatea duen udalerria da, historia eta bere esentzia dituena eta plan honekin esentzia hori zaindu aldugu eta aldi berean aukera daukagu aurrera egiteko, orekaz hasteko eta eraikitzen jarraitzeko hiri bizigarria, kohesionatua eta jasangarria. Gaur, onarpen honekin, Getxok urrats irmoa eta meditatua ematen du eta laburbilduz. Getxok berriro ere aukeratzen du bere burua. Aukeratzen du planifikatzea, zaintzea eta aukeratzen du aurrera egitea konfiantza jarriz bere etorkizunean, mila esker. Eskerrik asko. Bildosola jauna. Bigarren txanda, 6 minutu. Bai, eskerrik asko. Kostatzen zait ez erantzutea, baina nik bakarrik edo deno jakin behar dugu, azken finean denbora dela poligrafo bakarra, eta ikusiko dugula hemendik eta edo gaurtik aurrera zer gertatzen den plan honekin, eta zein puntutan gauden hemendik 5, 10 edo 15 urtetara. Eta diskurtsoarekin jarraituz, lehenengo hitzartean APOaren edukari buruz aritu naiz. Orain ordea, prozesuaren eta prozeduraren inguruan hitz egin nahiko nuke. Duela 10 urte baino gehiago hasi zen ibilbide luze hau, agian luzeegia, eta denbora horretan zehar, herritarren parte hartzea oso mugatua izan da. Eta 2014 geroztik ez dugu ikusi herritarrei benetan entzun zaien prozesu errealik. Izango da agian presa zenukatelako. Gure ustez, plan honek duen garrantzia kontuan hartuta, ezinbestekoa da herritarren parte hartzea benetan eraginkorra eta esanguratzea izatea. Eta horretarako, etengabeko elkarrizketa eta lanketa izan behar dira oinarri. Herritarrei benetan hitza emateko eta haien beharrak proiektu honetan islatzeko. Baina berriro ere, badirudi, presa zenukatela. Egoera honetan, errealitate gogorrak ikusi izan ditugu, eta zuek ere ikusi izan dituzue. Herritar askok ez dute jakin euren etxe bizitza eretziko zutenik. Plan agertu zen, eta apatean eretziko ziren etxe bizitza batzuk inork ezer jakin gabe. Horren adibide ditugu salziduko biztanleak. Badirudi berriro ere presa zenukatela. Eta gurekiko izan duzuen jarrera, tela. Inoiz ez gaituzue kontutan edo konsultatu ezer ere ez. Guk beti erakutsi dugu jarrea erikitzailea eta konprometitua, baina gobernuak gurekin inolako koordinaziorik ez du bilatu. Pauso eta erabaki garrantzitsu guztietan, pauso guzti horietan, gurekin ez da kontatu. Behin-behineko, hasierako onarpenean, egun batetik bestera, enteratu ginen alderdi batzuk, plana zetorrela, eta beste alderdi batzuk bazekiten plana goitik bera. Behin-behineko onarpenean, berdina, eta behin-betiko onarpenean, Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, kontu berdina. Eta parte hartzea murrizteko, trebezia ere erakutsi dituzue. Herritarrek, 3 hilabete bakarrik izan zituzten alegazioak aurkezteko. 3 hilabete bakarrik. Eta hemen, geldituko naiz eta gogoratu beharra dago, alegazioak sartzea plan bati ez dela parte hartzea sustatzea. Alegazioak sartzea da plan bati partzea jartzea. Eta ondoren, horren gainean zehoz egitea, baina hori ez da benetako parte hartzea. Eta berriro ekarriz denbora, 3 hilabete horiek
denok dakigu hemen gaudenok, eta batzuk irakurri dugu plan osoa, badakigu ez dela nahikoa horrelako dokumentu tekniko eta konplexu bat bezala aztertzeko. Eta herritarrei hori eman zeniten. Egoera horretan guk zer egin genuen. Epe hori luzatzeko aukera, epe hori luzatzeko eskaria bideratu genizuen. Eta zer egin zenuten? Errefusatu. Eta berriro ere zergaitik, presagatik, zakigu. Eta bai, errepikatu dut behin eta berriro presaren kontua. Hori izan baita plan aurrera eramateko benetako arrazoia. Bestela, zergaitik ez dugu onarpen plenoa, zergaitik dugu onarpen pleno hau azken dokumentoa jaso eta aste betera. Presa agorako. Ez da, benetan, ez dago herria hobetzeko asmorik, ez dago arrazoi aurre egiteko gogorik. Hemen dagoena, eta errepikatuko naiz berriro, presa da. Eta hau, zergaitik, batek daki. Baina, pistak jaso izan ditugu horren inguruan, kalte ordaindu behar izatea, aurreko apoak eragindakoagatik, eta agian apo honek kalte ordainak eragingo ditu berriro ere. Y es que, si tuviera que definir este plan general... Plan hau, definitu beharko, esango nuke improvisazioaren emaitza dela, eta eraikuntzaren aurrean erantzun da. Eta agortutako eredu baten betikotzea, eta esan duan bezala, presaren emaitza da. Behin eta berriz esaten duzue, iraganeko errezetak aplikatu behar direla urteetan etengabe, gobernatu duten etxe bizitza arazo bat konpontzeko argi esan behar da. Eta denok dakigu eta jakin beharko zenukete, etxe bizitza librea ez da irtenbidea Getxon, baizik eta arazoaren sustraia, eta zuek hori elikatzen jarraitzen duzue. Eta horren adibide da, ukatu dituzuela gure proposamen guztiak. Guk etxe bizitzaren arazoa konpontzeko proposamen asko egin ditugu eta ukatu dituzue. Eta dinamika suntsitzaile horren aurrean eta eraikuntza masiboaren aurrean guk ikuspegi desberdina proposatzen dugu Andramari edo Askorri bezalako espazioetarako. Eta ez da bakarrik desklasifikatzea. Plan bereziak behar dituzte herritarrak lehenesteko, ekonomia jasangarria sustatzeko eta gure ondare natural kaskarra aktiboki babesteko. Eta horregatik, hain zuzen ere, horregatik, erastun berde bat sortzearen alde egiten dugu. Hori ekarri genuen, Mimenaga abandonatutako eta arriskuan dagoen eremu bat boluerekin konektatzeko. Bereskuratzeko eta konektatzeko apustua da, ez lurperatzekoa, baina bitartean, apo honek bere kasa usten ditu Erromo edo Areta bezalako auzoak eta algortan espekulazioari bidea libre usten dio. Ez dugu mugikortasun jasangarria pertsonentzat pentsatutako hiri baten ardatz gisa kokatzen duen diseinu urbanistikorik aurkituko aitzitik. Plan honek, Getxoko memoria eta ondarea espekulazioaren oinarripean lurperatzen ditu. Zuen eredua logelako herri bat da, lo egiteko herri batena da, proiektu ekonomiko sendorik ez duena, eta fatxadako eta utzeko kontakizun bat eraikitzen duzu iturri barri du referentzia horrek, komunitateik eta nortasunik gabeko auzo bat, parte hartzea hitz egiten duzue, baina irudipen bat da, 2014 ez da egon, eta herritarren ekarpenak alde batera utzi dituzue. Tamaina horretako proiektu batek gutxienez, benetako izango balitz, azken kontsulta bat eskatuko luke. Entzungo beharko genituzke herritarrak eta azken kontsulta bat egin beharko litzateke horretarako. Apo hau aurreko bezala zaharkituta dago, eredu zaharkitua da eta ondorio latzak izango ditu Getxorentzat. Eta aurreko apoarekin gertatu zen bezala ikusiko dugun lehenengo gauza izango dira etxe bizitza libreko promozioak zentroan, erdigunean, eta horrek noski eragina izango du merkatuan. Denok dakigu presioak igoko direla eta galdera egin beharko genioke geure buruari eta lehen planteatu dugu. Noiz egingo dira babeseko etxe bizitzak? Galdera hori egin beharko genuke denok. Eta beste galdera bat. Denok egin beharko genukeena eta errepikatuko dut. Zertarako egin beharko dugu funtsian beteko ez den plan bat, zertarako egiten dugu aplikatuko ez bada. Plan batek gobernu baten lehentasunak azaleratzen ditu eta honenak argiak dira adreiluaren eta lusuaren negozioa bakarrik defendatzen dutenekin ailiatzea. Mugikortasun iraunkorrerako edozein aurrerapen isilaraziz eta bukatzeko esan behar dut plan hau akats bat dela, baina ez hori bakarrik traizio bat da etorkizunari eta ez da orube bat espekulatzeko. Hori pentsatzeari utzi behar diozue. Jane Jacobs irigileak esan zuen bezala, proiektuek jendearen zerbitzura egon behar dute, ez alderantziz, eta argi geratu beharko litzateke, Getxo bizitzeko etxe bat dela, eta ez espekulatzeko leku bat. Benito jauna. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko alkate Anderea. Bien, hemos oído muchas cosas. Gauza asko entzun ditugu.
argudioak alde, baina arazoa da asko entzun ditugula, eta eztabaidak ez duela aurrera egiten, eta hori arazo bat da pleno honetan, eta politikarentzat oro har, hori arazo bat da. Hala, Díaz Andereak esan du plana hau, sakonki partaidetzakoa dela, inposiziorik gabekoa dela, eta esan du ez dela dokumentaziorik falta. Nahikoa da, pendrive hau sartzearekin, ordenagailuan ikusteko, ministerioen eta Eusko Jaurlaritzaren txostenak ez daudela. Nahikoa izango litzateke pendrive hori irekitzearekin. Guri emandakoa irekitzearekin nahikoa izango litzateke hori ikusteko. Hala, dokumentazio berrikusteari dagokionez, joan den astean, batzordean, zuk esan zenuen alegazio gehienak txertatu direla. Nahikoa da prentsa oharra irakurtzearekin, hori bidali zion gobernu taldeak. Eta esan beharra dago, 500 baino gehiago edo 500 eskaz aplikatu direla. Laurden bat aplikatu da, eta esatea gehienak txertatu direla, gutxienez prentsa oharrak irakurri behar dira baldin eta gobernu taldeko kidea gara, eta hori guk helarazi badugu. Arazoa zein da esan bezala. Eztabaida honetan, azken finean errepikatzen ditugu argudioak eta ez dira erantzuten oposizio planteatutako gaiak eta ez dira erantzun alegazioetako kontu asko. Nik nahiko nuke erantzutea galdetutako kontu batzuei. Nola ordainduko duzue babeseko etxebizitza senerren eta telefonikan? Bitxia da adibide bezala aipatzea hirigintza operazioak baldin eta volumenagatik bideragarritasun ekonomiko bea izango badute horiek sustatzaile pribatuentzat, babeseko etxebizitzak egongo balira operazio horien barruan, baina hortik harago, gainera, nork ordainduko du? Zertarako daude erakundeak? Zertarako dago bizesa? Zertarako dago bizesa? Zergatik etxebizitza zaiak hori egiten duzuek, zuzentzen duzue, zergatik ari zarete babes ofizialeko etxebizitzak erosten, hor dago erantzuna, nork garatuko du babeseko etxebizitza, horretarako egon daitezke erakundeak, horretarako hain zuzen ere. Nork eraikiko du Andramarin gizarteko alokairu etxebizitza. Esan bezala, 5 eraiki daitezke eta gara daitezke alokairuko etxebizitzarik gabe. Azkenean, bizesak egingo du eraikuntza hori eta guk hori proposatzen dugu. Etxebizitza eredu publikoa, baina noski biztanleriaren hazkunde kontrolatuarekin eta errealistarekin eta promozioetara itzulita hiri lurzoruan sener telefonika zuk aipatu dituzu. Galdera ez da nork ordainduko duen etxebizitza publikoa, baizik eta nork ordain ditzakeen etxebizitza libre horiek erdigunean salduko direnak. Zuk ondo dakizu erantzuna. Oso pertsona gutxik izango dute aukera etxebizitza libre horiek ordaintzeko. Eta bitxia da, zuk kasu horiek aipatzea, nire ustez, desastre hutsak izan direlako hiri lurzoruan naponen baitan. Zenerrek irabasteko asmoa duen operazio baten bidez, enpresak aterako ditu hiri lurzorutik eta mugikortasunerako horrek oso kalte handia ekartzen du eta gero telefonikari dagokionez, areetan egon beharko litzateke belaunaldi arteko zentroa eta gure taldetik hori proposatu genuen jada aurreko legegintzaldian. Baina zuen helburua zen nagusien etxea eraistea. Zer gehiago egiten ari da? Udal gobernua babeseko etxebizitzaren alde, udal lursaileak saldu ditu etxebizitza libreak egiteko legegintzaldi honetan. Horrela lehenesten da babeseko etxebizitza? Argi dago ez da, horrela ez da lehenesten. Nik erantzun dizkiet gai batzuei. Niri gustatuko litzaidake planteatutakoari erantzutea. Hasieratik planteatu dudalako asko aipatzen da lurzoruaren desklasifikazioa Andramarin. Eta hau oso berdea da, desklasifikatzen duelako lurzorua, argudio hori oso hutsala da, eta adimenaren aurka egiten du. Zertan laburtzen da? Duela 20 urte, Askorri eta Andramari urbanizagarritzat adierazi zenuten lurzoruaren legea etorri zen, eta horrek bidera ezin bihurtu zuen hor eraikitzea. Zein da txistea, Ocio Anderea? Bale, hoi ondo da, lurzoruaren legearekin bidera ezina izan zen. Orain desklasifikatzen duzue parte bat lurzoru horren baitan eta zuen helburua da txalotzea horregatik, benetan hori da zuen helburua. Argudioak pentsatu behar dira apur bat gehiago hitz egin aurretik bai. Zer egin behar da? Konparatu behar da hau egungo errealitatearekin eta ez plan batekin. Ezin izan delako hori garatu.
ni egunero banoa McDonald'sera, baskaltzera eta urtebete barru egunero McDonald'sen jaten, egun batean barazkia jaten baditut hori da dieta orekatua, ez hori ze. Ez hori ze. Serioagoak izan behar dugu desklasifikatzen ari da lurzorua, bai. Baina ehun futbol zelairen parekoa eraikitzen ari da, da Getxoren zati handi bat eraikitzen ari da. 6 sektore garatuko dira, Andramarin, gehi, Salzidu aldeko lurzorua, hori da garatuko dena, eta bukatzearren. González jaunak, EAJaren izenean, esan du, beharrezkoa izango dela, hauze edatzea gardentasunez. Hauze gardentasunez edatzeko hasiera gaizki dago bideratuta, izan ere, esan diguzue apoaren bulegoak edatuko duela, eta guk ez dakigu horrek zertan datzan. Bakarrik dakigu alkatetzako aholkulari batek zuzenduko duela, hau da, lanpostu hori okupatuko du aholkulari batek, nahi aukeratutako pertsona batek zuzenduko du, eta horrela apoa zuzenduko da. Hori, hemen legegintzaldi honetan onartu da, eta zuek esan duzue, helburu horretarako izendatu dela pertsona hori. Eta horrez gain, zuk erantzukizun aipatu duzu, erantzukizun partekatu aipatu duzu. Deigarria da, zuk eta pena da esan behar izate, baina pena da zuk erantzukizuna aipatzea. Naiz eta lurralde batzordean, joan den hilabetean argi geratu zen, zuk ez duzula inolako arazorik izan gezur argiak esateko. Eta gezurretan ibili zara ez soilik udalonen baitan, baizik eta prentsaoar batean esan zenuen, eraikin batzuk babestuta zeudela, Portu Zaharraren barruan, eta aurrian zeudela. Naiz eta ez dagoen txostenik, ez dago aurri txostenik, eta 1000 aldiz eskatu dizugu eta argi geratu da, zuk asmatu zenuela, eta gezurretan ibili zarela prentsaoar batean, eta hori egin duzu inmobiliaria baten interesak defendatzeko, eta bukatzera noa bai gauza asko esan nitzake, baina berriro ere esango dut, akats historiko bat da, eta 15 urte barru ikusiko dugu ala dela, mila esker. Díaz Anderea. Asko, hemos escuchado. Bueno, arreta zentzuten egon gara, oposizioak zer esan behar zuen, ez bakarrik gaur, prozesu esan zehar. Eta zerbait esatea gustatuko litzaidake askotan hasten delako, oposizioa egitea demokratikoa da, zilegi da, modu askotan egin daiteke, baina zorroztasunez egiten bada ezinbesteko bihurtzen da. Ez dugu esloganik errepikatuko edo beldurrik ona ekarriko. EH Bilduk esan du, ez dela etxebizitza librerik egin behar. Goazen ikustera. Hiriak ez dira etxebizitza mota bakarrarekin egiten plangintza orekatuak, etxebizitza librea eta babestua barna hartzen ditu, bia dira zinbestekoak. Eta, zentzu horretan, etxebizitzen bi eren babestuak izango dira. Proportzio hori oso altua da Euskadin, eta inoiz honetzitakoen artetik anbiziotsuenetarikoa. Baina, etxe bizitza libreak berez funtzio bat betetzen du. Horri ezetz esateak ez dakindik zer lortzen dugun horrekin. Garapen ekonomikoa mantentzen laguntzen dugu, guk ez dugu asmatu gura araudian dagoena. Eta etxe bizitza libreaz badugu egiten, babestutako lurzorua ere garestitu egiten dugu, eta kontrako esatea demagogia da, eta bidera ezin egiten ditugu hau bezalako proiektuak. Horregatik, diskurtso serioagoa izan behar da, ez da etxe bizitzen libre edo babestuaren artean aukeratzea. Posible egin behar dugu, eta dena paperean ez geratzeko lan egin. Erabilera mistoekin, askotariko auzoak eta jasangarriak sortzen dira benetako konbibentziarekin. Eta kontrako egitea demagogia egitea da. Beldur asko asmatu dituzue, nik uste dut zorroztasunaz ari garenean, herritarrek gutxi gora bera beldurra izan dezaketela, baina azken fina logikoa den bezalaze, hemen gertatzen den horrekin geratzen gara. Eta horregaiti daukagu izugarrizko ardura. Eta errealitatearekin bat ez dato zen beldurrak elikatzen baditugu, mezu hori zabaltzen dugu. Plan espekulatibo batez ari gara, etxe bizitzaren bi eren babestua direla esan dugu, erronka posible egitea dela esan dugu baita ere, eta esatea berdeguneak suntzitzen ditugula 180 babesten ari garenen hori gezurra esatea da.
Eta nik uste dut argumentu bakar bat ere ez dela ganean jarri. Txosten sektorial guztiak gainditu dira, filtro guztiak, ingurumen zein berdintasun arlokoak, eta behin betiko honestazioa emango diogu garantia juridiko guztiekin, seriotasun instituzional bat izan dugu, abala edo bermea daukagu administrazio guztiaren partetik, plangintza arduratsua egin dugu, horrela jardun dugu guk, arduraz, ikuspegi horrekin. Jasangarritasuna eta garapena orekatu ditugu etxebizitzaren eta naturgunen artean. Eta hala egin dugu uste dugulako politikan ez gaudela zarata gehiago egiteko, baizik eta benetako irtenbideak emateko. Eta zein da alternatiba? Horrela etzuela izan behar esan duzu, bale, zein da alternatiba? Bueno, gauza batzuk esan dituzu, etxebizitza ez egitea, hori aukera bat izango balitz bezala. Ez da inoiz hau bezain plan ambizioso egin, eta gain araudiak hala egite albidetzen digu. Plan hau oso handinaia da etxebizitza publikoaren eraikuntzari dagokionez. Eta erakunde arteko lankidetzaren emaitza da. Azken urteotan Getxon hala izan da, baina ez da nahikoa gehiago egin behar dugu. Eta argi dago etxebizitza asola zaigula. Azken finean hortxe ahalbidetzen da bizitza egitea. Etxe bizitzak merkatuari bakarrik erantzuten dionean, ez du erantzuten bere berezko behar izanari. Eta bai, kotoa jarri behar dira, baina ez bakarrik etxe bizitza librari egin behar duguna da etxe bizitza eraiki lehen mailako behar izana delako, eta horretan oinarritzen da zuzen ere gure plana. Plangintza arduratsu horretan. Bestela bizi proiektuak paralizatzen dira eta horren jakitun gara, badaude pertsona asko Getxon gaur egun ez dutena alokairuko etxe bizitza aurkitzen edo ezin dutenak etxe bizitzarik erosi. Eta horretan zentratu bar gara, hori ze da gure ardura eta ez dago modu potenteagorik merkatuan eragiteko guk egin dugun plana egitea baino. Eta gainera beste kontu bat, finantza jasangarritasuna. Bueno, nik esango nuke gaurkoan etapa bat izten dela beste bat ireki eta erronka aurretik dugu. Plana aurrera eramatea, plana egia bihurtzea, ekipamendu horiek benetan gauzatzea. Ez geratzea dokumentu huts batean eta horregaitik gaurkoan 2019az geroztik eskatzen dugun zerbait aldarrikatzen dugu. Etxebizitza plana aurrera eramango dugu eta orain bai, ibilbide horri bat daukagu plan honekin. Eta bai presaz gabiltza, izan ere herritar askok presa dute bere bizi proiektua egiteko. Esan diren kontu batzuekin presa inor ez da geratu alegaziorik egin gabe denbora faltagatik. Beste kontu bada zuez zenbat zabaldu nahi dituzuen epeak, interesen arabera. Eta informaziorik ez dela egon, ni joan naiz bileretara eta oposizio guztia egon da gonbidatuta esan izan da zenbat denbora behar den eta gero gardenagoak izan behar garela eta denbora mugari gabe galdera guztiak egiteko alegazioetarako, ekarpenetarako. Hori hala izan da, edo bestelanik beste modu batera bizi izan du prozesua. Eta bestalde, taldeek aukera izan dute galderak zuzenean planteatzeko politikarien bitartekaritzari gabe idatzi duen taldearekin hitz egiteko aukera izan dute. Beraz esandakoa argi eta garbi plan hau elkarrizketaren emaitza da. Pozik gaude iritsi delako nesteko momentua, mugarria da gure legegintzaldian, aurrera atara behar dugu, baina honen atzetik zer dago, martxan jarri beharra, erakunde arteko lankidetzarekin eta lankidetza pribatuarekin, eta horrela da, egia izatea nahi badugu. Eta etxebizitza plana dago mai gainean. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, nire aurreko hitzartzea bukatu dut behin-behineko onespenari erreferentzia eginez. EH Bildu eta Elkarrekin Podemosei esan diet abstenitu beharko liratekela. Izan ere plan honek ez du inongo zerikusirik 2022ko hasierako onespen eman zitzaion plan arekin. Izugarrizko erantzun soziala eman zitzaion manifestazioak ere izan ziren.
eta udal hauteskundeak egon ziren eta horrek azken finean erabat alteratu zuen udal honen osaera eta gehiengo oso hori ezer esan geratu zen. Eta oposizioko 3 alderdiok aukera lortu genuen gure hiriaren garapenean parte hartzeko. Beraz, egoera berri horretan erabakiak hartu behar. Esku har dezakegu etorkizuneko getxo udalerrian gauzatzeko edo beste aldean jarri da guztiari ezetz esan. Guk nahi duguna da etorkizuneko getxok gure alderdiak funtsezkotza jotzen duenari erantzutea. Kontzentrazio eta bilera haietan ikusi genuen, esate baterako Salzidun 108 etxebizitza egitea aurreikusten zela. Eta gu joaten ginenean Salzidura bizilagunekin hitz egitera, guratzetik Bildu joaten zen, esan ez zirela etxebizitza horiek eraitziko, planoen araberako zerbait zela, gezurra zela, eta gero, hasierako plana mahai gainean jarri zen eta ikusi genuen, baiet, etxebizitza horiek behera bota nahi zirela. Baina bizilagun haiek lan handia egin zuten, gure alderdia gobernu taldea konbentzitzeko beste aukera batzuk zeudela etzela ezinbestekoa etxebizitzak eraistea. Ni konbentzituta nago, hau ondo iruditzen zaizuela behintzat plan horren parte hori. Eta esan behar duzu ala dela. Martiturrirekin gauza bera gertatu zen. 2022an plan bat onetsi zen, ustiapen globala egiteko Martiturri osoan, eta bertan parke teknologiko industriala egiteko. Bertako bizilagunek ere lortu dute guztioi plan bat. Aurkeztea non lortu duten, eraiztearen ordez, etxe bizitzak egitea. Eta guk, egokitza jo dugu, gobernu taldak baita ere, eta ezin dudan ulertu da, ezesko bota emango duten alderdiek, ezesko ematea, bizilagunen erabakiari. Baina gauza bera gertatzen da Salzido inguruan, hiri triangelu horretan. Gobernu taldeak 2022ko plan hartan izugarrizko iraultza soziala suposatu zuen eremuaretarako, eta bizilagunek elkarte bat sortu dute, planari alegazioa aurkeztu diote, eta bere lanaren bitartez, lan kolektiboaren bitartez, bileren bitartez, teknikaria kontratatzaren bitartez, plan bat egin dute, bertako toki hori eraldatzeko irizpide logikoak mantenduz. Eta hau plan honetan dago eta etzegoen aurrekoan, eta horretan guztiok egin dugu lan, eta badirudi beste batzuk balde batera egon zaretela, baina bizilagunekin egon bazinate ikusiko zenukete, ona dela. Eta parrokiaren kasuan, txatozte bat gauz askotan, baina behintzat, Argia Fundazioaren kasuan, bere lana lurzoru horietan egitea ondo iruditu behar zaizua, ziren bazirudien bertako lokaletatik botatzen ari ginelata. Edo Andramari gure lurra beraiekin egon zarete urteetan zehar osoko bilkuretara dira, behin eta berriro, beraien landagunea defendatzen. Beren etxe bizitzak bertan mantentzeko lehenengo plan horretan, ezerezean geratzen ziren Andramariko bizilagun guztiak, eta orain zer lortu dute? Plan bereziak egitea. Hori ere defendatu izan dute Andramari gure lurrako bizilagunek, eta plan honetan agertzen da, ezin duzu esan plana ez dela ona. Puntu batzuk oso ona dira, puntu txarrak badaude baitara guztia ezin da egin, eta horregaitik esaten genuen, pizkanaka plana, garatzen joan ahala, eztabaidatu beharko dugula eta gatazkak ere sortuko direla, baina berriro diogu. Non dago Bilduren eta Elkarrekin Podemosen plana, non dago zuen aukera? Kesak, behin eta berriro, baina gero aldago irten biderik, beraz ez da zer egingo? 2022az geroztik izan duzue denbora, zirriborro batzuk aurkezteko, nun eraiki daiteke, non eraiki nahi duzuen, eta esandakoa Salzidualde, Martiturri eta Andramari gure lurrako bizilagunek proiektuak aurkeztu dituzte, bideragarri eta legala gainera.
Ekarri dituzte osoko bilkura honetara guri aurkeztu dizkigute eta gobernu taldari, beraz, non daude Elkarrekin Podemos eta EH Bilduren jarduketak? Mapak eta irudiak izan dituzu aurkeztu, esateko etxeak hemen edo hor nahi ditugu. Baina kontua da, eraiki nahi bada, lurzoru falta dagoela, baina legezkotasunaren barruan ere egin beharko da. Badaudelako gauza batzuk ez direna legezkoak, eta horrek ez du ezer balio, oso ondo dago, oso ondo geratzen da, baina gero egitera zoazenean legezkoak ez badira, horrek ez du inongo zentzurik. Eta ziurrenik, norbaiten lurra okupatzen bada, norbaiten protestako dut, esaten bada norbaiten lurzoroaren ganean errepide bat egingo dela, horrek ere protestak harriko du, pribatua izan daitekelako, baina horren aurrean errazena da demagogia, beste lako teoria, denaren kontra nagoela esatea, eta aurrera. Baina nola konpondu gure gazteen arazoa, esan bezala, plan hau ez da guk egingo genuken plana, baina gure gehien hurbiltzen dena, bai, eta ez dugu beste 10 urte atzeratu nahi, gure bizilagunek esan bezala etxe bizitza gehiago eskatzen dute, lan egiteko lokal gehiago, eta guk nahi duguna da, Getxori behar duena eman, uste dugu hau beharrezkoa dela, eta orain guztio lan egin beharko dugu, elkarlanean aritu beharko gara, plan hau gauzatzen joateko, eta ikusteko nola babestutako etxe bizitza horiek egiten diren gure seme-alaba bizitzeko. González jauna. Bueno, antes de empezar, solo una respuesta. Hasi baino lehen, Benito jaunari erantzun nahi diot. Esan dit gezurra esan dudala, baina nik uste du gezurra esan duena zu zarela, eta ez zarela ondo enteratu gauzetaz. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet, baiezko botoa emango duten taldei, beraiei esker, pauso handi bat emango dugulako. Behin betiko onespena emango diogu Getxoko apoari. 18 boto alde, plan honen alde, eta beraz, horrela erakutsiko dugu Getxok ezin duela jarraitu funtzionatzen aurreko mendeko plan batekin. Gaur, baietz esatea da, esatea Getxok ezin duela 2001ko planean sartuta jarraitu 98ko irizpidea dituelako ardatz. Eta lehen helburua zen dena urbanizatzea, porlan ez betetzea. Baiezko botoa eman dugunak badakigu plangintza egitea dela etorkizuna, eta hala ez egitea da espekulazioari bide ematea. Baiezkoa botoa ematea da ikustea lurraldeak badituela mugak, eta horrela espazio berdeak eta bestelakoak eskaini behar ditugu plan honekin egiten da. 2 milioi metro karratu urbanizagarri gisa katalogatzen ditu, eta babes publikoko 3.000 etxe bizitza emateko aukera ematen du. Baiezko botoa emotea da, argi ustea, etxe bizitza ezin dela privilegio izan baizik eta eskubide bat. Esan nahi du, ezezkoa ematen diegula konbenio improvisatuei. Baiezko botoa ematen dugunak, baiezkoa ematen diogu, Getxoko gazteek hemen geratzeko aukera izateari, kanpora joateko beharrik gabe. Eta baietz esaten diogu benetako etxebizitza aukerak ematen dituen udalerri bati. Baietz baita hiri berroneratzeari, hirigintzak gure kaleak berritzeko aukera emateari, eta bien bitartean udalak zerbitze publikoak bultzatuko ditu bere diruz. Eta ez partxa jarri, baiezkoa ematen diegu Aizkorri mugatzari edifikazioa, izan ere bestela fosil bihurtuko dugu. Eta baiezkoa ematen diogu identitate oro mantentzen duen eskuartzeari. Zubileta, San Nikolas, Martikoena eta guztiak irizauriak izatetik kohesio espazio izatera pasatzeko. Baiezko boto ematea da ez esatea inmobilismoari. Getxo prorrogetatik ateratzea eta hurrengo mandatuari ez itxarotea. Baiezkoa ematen dugunak badakigu plan bat ez dela. Argazki finko bat, baizik eta brujula bat, ez da dena egitea baizik eta norabidearekin jardutea. Desadostasunak egongo dira, argi dago, normala da, baina gaur garrantzitsuen ez da koma guztietan bat etortza baizik eta helburuan. Esan bezala plan horrek ematen du udalerri baten
Ideia berdea irisgarria eta sozialki justuak izaten jarraitu nahi dugu. Baiezko ematen dugunak, 20 urte barruko urbanismo batekin pentsatzen dugu eta ez mozio bidezko irigintzaten badakigu honek arazo guztiak ez dituela konpontzen, baina ura gabe ez da bakar bat ere konponduko. Bardurak izpide izan ditzakegu, baina ez egitateak. Plan honekin lurzoru urbanizagarria murrizten da, etxebizitza asekiblea posible egiten da, paisaia babesten da, eta hori azken finean diseinuaren eta araudiaren sede da. Horregatik, baiezko boto ematen dutenak, uste dute Getxok aurrera egin behar duela. Plan hau ez dela perfektua, baina bai duina, jasangarria eta orekatua. Ezereza edo guztiaren alde, dena egin ordez justua dena egitea bultzatzen da. Eta azken finean hau ez da boto hutsa izango, erabaki bat izango da. Eta erabaki honek markatuko du Getxo nora begira dagoen. Horregatik gaur baiezko boto ematen ari direnak, ari dira esaten, sinesten dutela, Getxok paralizatu gabe babes dezakeela, espekulatu gabe eraiki eta beldurri gabe planifikatu. Eta urte batzuk barru atzera begiratzen dugunean, denboraren makin horretan, Benito jaunak esan bezala, argi geratuko da, baietz. Baiezko hau etzela tramite bat izan. Lekzio bat, udalerri ordenatu, justu eta bizi bat nahi zutenena. Eta bukatzeko eskerrak eman nahi ditut udal talde guztiak egindako lanagatik. Eta udal zerbitzu guztiek egindako lanagatik momenturen batean edo beste parte hartu dutelako eta bere ezagutza eskaini dutelako proiektu honetarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, emendakinaren bozketara pasatuko gara. EH Bilduren emendakinak, emendakinaren alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Beraz ez da onartzen. Eta orain bai, Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren berrinkuspena behin betiko onartzeko proposamenaren bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Kontra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak. Beraz, onartua geratzen da apo berria. Eta honekin batera, amaitutzat emango dugu osoko bilkura, bitz. Nik uste dut gaur Getxok erabaki ausarta, arduratsua eta ilusioz betetako hartu duela. Egun historikoa dugu gure udalerriarentzat. Hoy hemos aprobado el plan de manera definitiva. Gaur behin betiko onetsi dugu plana eta konpromiso handi hartu dugu Getxoren alde, belaunaldi arteko akordio bat. Getxo orekatuagoa izan dadin, jasangarriagoa eta aukera gehiago eskain ditzan pertsona guztientzat. Apo honen bitartez, guztiengan pentsa dezakegu inor atzean utzi gabe. Babesten ditu, gure ingurunea babesten du. Gaurko eta datozen 20 urteetako bizimodu berriei, herritarren lehentasunei erantzuten die. Eta orain garrantzitsuena egin behar dugu. Hau da, egunerokotasunera eraman gure auzoetara, gure kaleetara, Getxoko bihotzera. Eskerrik asko guztiei.